zeratu dena egun hauetan. Atzo albala egoen Kristiano, gaur oroitzak, bihar ez dakit tokatuko dena, lehen da biziko diskoan gabiltza, egun hauetan. Era, joarre jarrita, zala. Bai. Joar bezala, joar da. Joar. Joar egola, keinua egiten du, itzuliko nizioke bere keinua, besterik gabe, bala, parean tokatu da. Hori da bere keinu horpegitik, atera doan ondore eta bai, burarekin bai ez dira, beraz, ontzat, eban dezakegu zuzeneko itzulpena. Alaitz eta maider, lehenengoa, ez? Bueno, nik, zaloa, ni pasei zu kantuan nahi duzuenan jartzeko nahi balen duzu, ikusten duzu aspertzen ari zerrela gure berrekitarekin, aitzaki bat. Eta nik uste oinatzek bota duela, beti herritik kanpo bizi garenok herriarekiko maitasun handia dugulako, eta berera tiratzeko intentziarekin. Bueno, jarriko dugu kantua, bata simestea, a ber. Bata? Ez. Nor, jarri bat duzuk edo Joarrek? Joarrek, ulertzen dut, ez? Vale. Bueno, Joarrek komunikazio falta handia dugu. Joar nizaiet. Gau beltza, narimen gaua, da, Pirritx eta Porrotxena, nik bota dudana. Claro. Karo, Ariako taldea bota duzu eta Joarrek ez du ikusi. Ai, egia da. Amigo. Joar parkatu. Pegiak albotik esaten dite abesteko. Pegi hor da, baina tzonezkero jakingo duk, bai. Joder, nik abestu eta bestia, kotxin aldi, no? Bueno, Joarari da, begira, topatuko du berehala. Bueno, bestela bitartean aipatuko du gaia edo? Bai, claro, bai, aurrera. Bueno, egia esan, eguraldiaren tertulia entzunez, ekarri didazu ideia ere, aipatzekoa Gau Beltzaren kontua. Hemen, urtero, aspaldi bai, naiz irretian da, Infozazpirretian ere, aipamena egite genuen, eta beti gehienean halako gauzetarako Joseba aurkenerena, gobidatzen genuen azalpenak emateko, eta berarekin, egia esan, orain dela 10 urte esan nuke Gau Beltza gauza, ni mino bat zela, leku apur batzuetan egiten zena, asko hartu geniola gure ez jakintasunetik, da zaloa lehen aipatu duzulako, gure ez jakintasunetik hartu genion, Halloween moldatzeko saiakera bat, gero ez jakintasun hortatik atera gintuzten, antropologoek adiraziz ez, Gau Beltzaren ohitura aspaldiko ohitura da, erdi galdua zegoena, eta berreskuratzen ari dena, eta are beste urrats bat, Halloween bera ere, jatorri antzekoa izan dezakela, dela Europearrek Ameriketara eramandako ohitura bat, gero itzuleran etorri zaiguna, dagoeneko, Amerikanoen hori da. Baina, mamia zentzu antzeko dute, eta izugarria azken hamarkadan Gau Beltzak egin duen bidea, eta nola maiz, estatu batuetatik eta kultura anglosajoi horretatik datozen alako, baiturek, erabat zanpatu egiten gaituzten, eta ni txalo handi bat, egiteko baliatu nahi nuen, orain 2 egun falta zaigula Gau Beltze horretarako, asmatu dutenei, horrekin etxi ordez, eta justu Halloween izugarrizko indartza hartzen ari zen horretan, auspo horri tirakan nola lortu duten Gau Beltza bereskuratzea, gure izaera propioari lotzea, eta hor gazteleraz esaten da, de la necesidad virtu. Honetan bintza bertute handia. Bai, nik hor nabarmenduko nuke hezkuntza komunitateak egin duen lana, ez? Esango nuke apur bat Gau Beltzaren berreskurapen kontu guzti hau apur bat hortik datorrela, gure umeak nola ezten ditugun gunen hausnarketa horretatik, eta esango nuke Joarrek dagoeneko baduela musika. Bai, keino egin dinei baietz. Txoin, orain aurpegi aukertu du. Kustu duzu itzulpen automatiko. Esan bizu bitartean pegi hemen eseri dela. Bai, nahi baldin bozuen jarriko saiatuko naiz. Zukere, nola? A ver, altabozen bitartez. Hori nik ere. Do it yourself, ez da? Egia. Hau. Hemen. Hau da, Pirritx Porrotx, bai. Hau da, Pirritx eta Porrotxena. Eta lehen jarrikot, oinatze bidali duguna dela Oiartzungoa. A ber, Oiartzun, etxoine polizidadea saltatu behar du. Bai, hau Joarren eskutik Oiartzungo, entzun dezagun ba. Dimension, bizuak zutan erretzeko gaua. Iritxiu, Gau Beltzar ditzeko una. Udazkeneko aizek helduta iritsi zaigu Gau Beltzaren data.
Biak gaztainak da xagusarrak. Oinatz, aiparkatu. Ez, hola, zu izan hasi. Ota. Ez, galdetzeko nintzen, oinatzen, Jesus, oihartzunen beti ospatu izan da Gau Beltza? Nik uste dute Jonek, zu esan zuten hortatik, kezka hortatik sortu zela eta ludoteka hasi zen pixka bat historia holantzen. Nik beste galdera bat dut. Bai. Kantua oihartzuko propioa da. Bai, bueno, ba. Oihartzunen kuia esaten duzue? Ez. Ados. Orain bai. Claro. Atentzio mandi dalako, oihartzunen ingo nyeu eta kilometroak egitako kantitate eta oihartzuera topera erabili beti, eta bat batean kuia. Bueno, baina mendik aurrera kuia. Kuia, ya está, aldatu da. Hori, lehen tomate ere ez zuten esango, ez zuten ezagutzen eta... Ez, Ameriketarik ikarri zuten artean, zer. Alau. A ber, ondo induten lanketa, ludoteka hartulako pixkat batuta, eta, hezkuntza komunitateakin lan duta noski, pixkat, herri guztien involukratu dutelako, ez. Guantxe bertan, jende asko biltzen da. Eta asmatu dute, nik uste dut. Beste Halloween ditxosozkorrekin ibiliko da jendea, pentsatzeu leku guztietan, Bai. Bai, hori ez da erabat esertu, gure semek ere oraindik Halloween esate dute eta inguruan bate batek, Gau Beltza, Halloween, Gau Beltza, Halloween, Gau Beltza. Bai, semia, Spidermanek jantziko nahi. Hori. Nik hori jakin nahiko nuke, mozorratuko zarete edo... Bai. Bueno, gurean egiten da, topaketa egiten da plazan, eta plazan egiten, batetik etxetik norberak, nik neronek ere trapuzarra jantzita eta gerturatzen naiz, geroan bertan izaten da margotzeko aukera, eta pixka da tontzekoa, eta nolabait etxetik Gau Beltzarekin sustatu dutena izan ordez, Spiderman eta ze jantzita baino, jendea, eta nahiko zabaldua dago, gehiena bintzat aur batzuk endut esango nuke, trapuzarrekin, eta eriotzari lotutako, hor nasketa bada, margotzeko moduetan, eta... Begira, Lekeition orain arte, Gau Beltza gabe badakizu beti joaten garela Lekeition apur bat kontra, denaren kontra. Zago Lekeitarrak esan dula hori, Eta utzi gordetak. Ez, katu baltz egiten izan dugu orain dela urte gutxira arte, azkenean hori sortu zuen edo antolatzen izan duen taldeak bere burua agortutzat eman zuen, eta bertan bera geratu zen katu baltz, baina justo urte honetan, eta de hecho, astelenean, 700 urte betetzen ditu Lekeitiok hiribildu izendatu zutenetik, eta asteburu honetan egingo da horrela azoka mediebal handi bat, eta aprobetxatu dute Gau Beltza ere egitarau horren barruan sartzeko, eta ez dakit jendea mosorrotuko den, baina behintzat deialdia eginda dago, trapuzarrekin eta barik, Antzinaroko, Euskal Herriko da, Antzinareko Lekeitioko izan maonesko, edo izan arrantzale, baserritar, apur bat, estilo horretako jantziekin irtetzeko. Lekeitio zer duzu animaliekin? Antzarreguna, katu baltz, ez dakit. Zer duzuen animaliekin. Festa denak animali bueltan aldira edo. Bai, ez dakit, ez berez. Balearena ematen dizuet, venga, horioko balearen hartu zazuen. Horiotar bat animalik edik eixu, balea besterik iztaben herrian. Zeba, deia ginaldigo gure entzulei, zeuren herritakoak bidaltzeko, ditugu pare bat egun eta aipatzeko. Bai. Nik hemen apuntatu dut, 6 lau lau, 63 bederatzi lau, 6 lau lau, 6 irubi bederatzi lau gure WhatsAppa, jende bidali nahi badu, ez da? Hori da. Eta, Ikerri ere emango diogu beti azken minutuak uzten dizkiogu eta gaur apur bat denporaz gabiltzala. Iker, abiatu zure aipagaia. Atzo justu, hainbat itzaldien zuten egon nintzen, bimeren baitan, eta, horietako batzen kantu perfektuaren bila deitzen zena, eta komposizioaren inguruan. Eta horretze egin zuten, David Otero, El Pescau, hau da, El Canto del Loco taldean ibili zen gitarra jotzaile gero bakarkako bidean urtean ematzana. Eta Maruan da jatorri palestinarreko artista madrilar bat. Bakoitzak bere erara egiten zituela gauzak, eta puntu batean geratu nintzen, eta puntu hori zen esaten zutela adimen artifizialen garaian,
karo, kantu pila sortzen ari direla, erregistratzen ere bai, eta hortaz, ez kopiatzea, ia ezinezko bihurtzen ari dela. Hau da, zuk zure kantua sortzen duzu zure ustutan normal, eta kontu zibili behar duzula, ze akaso zuk egin duzun kantu progresio hori, dela, jaginda dago. Jaginda dago, adibide arte bizalarekin. Esate zuen Oterok, berak bere garaia gogoratzen duela, ez? Berak, Green Day kopiatzen zuela gitarra jotzerako estiloan, edo Guns N' Roses, edo... Baina gero, ez zela kopiatzera iristen kontzienteki. Beti egin demazela musikan, ez da? Hau da, inkontzienteki kopiatzera. Baina gaur egun kezka hori bazuela. Eta hor Maruanek esan zuen, nik uste dut musika sortu gaur egun, proiektu bat bakar etortzen zait burura, benetan musika sortzen ari dena. Eta hori Rosalia da, esate zuen. Eta Rosalia justu, aste honetan kantu bat atera du. Eta kantu hori Bjorkekin, kontuz, Finlandiako Bjork, Islandiako Bjork, artista, arraro bat, eta... Justu bideo ikusi dut, goizean agertu zait. Bai, eta bestea artista ateratzen zaidan izena, begiratu behar dudala. Eta Yves Tumorrekin, Yves Tumor nik ezagutzen dudala, uste dut, Izkante Fernandez esker, ekarri zigula behin, hola proiektu arraro bat bezala, Yves Tumor, eta bi hoiekin egin du kantua, eta kantuaren sarrera uste dut, musika klasikoko pieza bat dela, Jon, ez dakit entzun duzun? Bai, entzun du, bai. Musika klasikoko pieza bada, ez da? Pasaran entzun dut eta enez ausartzen hitz egitera. Bai, nien ez ausartzen esatera norena den. Baina, ekarri dut kantua. Biharko txelana, txokolana. Ekarri dut kantua, eta eruditzen zait. Bai, berriz ere Rosaliak harrapatu gaituela, deskokatuta edo deskokatu gaituela, ze El Malquererretik Motomarimira aldaketa handia izan zen. El Malquerer flamenkoa eta hori guztia gogoratzen baldin badugu, eta Motomami berriz, inork ez dakit deskribatzen zerten. Eta orain, batean, hemen musika klasikora saltoa, ez dakik guztar izango den, Lux deituko den diskoa, baina momentuz behintzat lehendabiziko kantu hau, Bergain deituriko kantu hau, ja mundu guztia deskokatu duen kantu bat, eta... Justo antxe atera zait, zen ez dut, ez dakit zer pasa. Itxe egitean bai ez du? Hola, sara sozialen. Bai, algoritmoa adi hongo da nahi zirreken aipatzen dugunari. Eta ez izan txantxarik, izan daitekela baietze. Algoritmoa benetan asko elikatu du Rosaliak azken hilabeteetan. Letra mota ibili zen Instagramen atzera eta aurrera, mila gauza, kontuz. Algoritmoa ondo elikatuta dator Rosaliaren diskoa. Begira, Iker, nik egiten dut bat Gorka Urbizurekin. Azkeneko zentzun nion elkarrizketa batean esaten eman ziola Kriston Pereza Rosaliak sortu duen kontu guzti hori, eta berarekin oso bat natorreta begira. Hasieran agertu zitzaidanean rollo guzti hau, Samuel, badaukat gogoa Rosaliaren kantu entzuteko. Eman dit, hainbesterako Pereza entzun ere ez dudala egin. Bakizu zein den kontua. Olakoetan trukua bakizu zein den. Saretatik alde. Bai, eta saretatik alde egiten du eta irratira bere tartera ekartzen diok, beraz. Iker, dena dela... Musika soilik minutu ditugu, agian ez dugu entzungo da. Iker, uste nuen azken arrokeko kartel berria ekarriko zenuela? Ez. Pospozik netorren. Gauza pila bat daude horreta. Bai, Jon, entzungo dugu. Que me funde el calor, se desaparece. Cuando tú vienes es cuando me voy. This is Hortxe ba. Segitzen du, baina. Uste nuen amaitzen. Ordua gainera, torreko. Carmina Burana bezalako. Bai, itxura badu, bai. Badu hortik. Badu hortik. Bueno, zaloa entzun duzu.
Bai, enau Zatitxo bat. entusiasta. Bai, Ni azken arrokekin geratzen. Claro, social distortion nahioko zuen, ez? Evidentemente. Eta de adicts. Gero bai entzungo dugu. Hori da, gero entzungo dugu. Arduratu naiz horretaz. Bueno, hemen utziko dugu Bai, gaurkoa. izan, Hori da, hogeiz. Bueno, pues, ala, aion, agur. Gero arte. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroak Gazari berriro erasotzea agindu du, Hamasek su-eten akordio urratu duela salatu ostean. Su-etena indarrean egon arren, errealitatea da, Israelek ez diola Gaza erasotzeari sekulan utzi. Zaloa badiola, egunon? Egunon, Pegi eta egunon entzuleo. Kohar labur baten bitartez iragarri du Netanyahuk, Gazako zerrendaren aurkako bombardaketei berrekitea agindu diola bere armadari, Hamasek su-etena urratu duela ziurtatuz. Bombardaketa horiek berehala abiatzea eskatu du eta intentsitate handikoak izatea. Aste arte honen amaierarako orokortuak ziren bombardaketak zerrendan. Palestinako hedabideen arabera, bombetako batzuk Gaza hiriko Al-Shifa ospitaletik gertu erori dira. Gurean berriz etxe bizitza saiak aurten baino 14 milioi euro gutxiago izango ditu Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuetan, 2026ko aurrekontuetan. Etxe bizitzaren alde egin den apustua nabarmendu du exekutiboak diru partida 451,2 milioi eurotik 482,2 milioi eurora igo delako, baina esan beharra da, 2025 urtean diru gehiago erabili dela, 496 milioi euro guztira eta honen azpitik dago aurre ikusitakoa. Aurrekontu osoa 16.738 milioikoa da, 2025 urtean proposatutakoa baino 4,1% gehiago. Ogasun sailburuaren esanetan kontu hauek anbizioa eta errealismoa bateratzen dute. Aurrekontu honek 3 helburueri erantzuna ematen dio. Zerbitzu publikoen sendotzea, kontsolidatzea, herritarren kezkei erantzuna ematea eta etorkizuneko eraldaketak eta erronkei gure herria prestatzea. Aurrekontu hauek Defendatu du Danjuk ere, 2026 urteko aurrekontuek osasuna eta hezkuntza bezalako sailak indartzen dituztela. Bi sail hauek aurrekontu osoaren 53% hartzen dute, eta hala ere, hezkuntza arloko igoera 3%koa da eta osasun arlokoa 4,1%koa. Aurrekontuen igoera orokorraren azpitik eta berdin gelditu zurren ezurren. Eta lakoako gobernuak ere azalpenak eskatu dizkio Jose Antonio Jainaga Sidenorreko presidentari, Israelgo industria militarrari ustez altzairua legez kanpo saltzeagatik auzitegi nazionalak inputatu duela jakin ostean. Ziurtatu dute ere zorrotzak izango direla enpresariarekin, baina zuhurrak ere epaiketa paralelorik egin gabe bien bitartean talgoren operazioak aurrera jarraituko duela ere ziurtatu du Eusko Jaurlaritzak. Komunikabideen bitartez izan ginen jakitun pasadan ostiralean eta Jainaga jaunarekin jarri ginen harremanetan esplikazioak eskatzeko eta bera prest agertu da esplikazioak emateko bai gobernuari bai eta audientzia nazionalari badakigu bera prestatzen ari dela, bera defentsa bera taldearekin eta hortaz errespetuz jokatuko dugu prozesuarekiko eta ez dugu ezta ere bitartean eta Jainaga jauna entzun aurretik ez dugu epaiketa paralelorik egingo. Eta autobus ibiltari batek altza Orbaitzeta eta Endarratxa lotuko ditu Mikel Zabaltzaren kasua belaunaldi berrietara transmititzeko. Alde batetik, aurrera begira ere egia osoa eta erantzukizuna eskatu nahi dituena, baina bestetik eta hortik dator pixkat leloa 40 urte hauetako herri memoriari eta borrokari balioa eman nahi izan diogu. Uste dugulako horri esker lortu ditugula bereziki azken hamarkada honetan lortutako urratsak eta horri esker ere
lortuko dugula noizbait, ditugun aldarrikapen horiek Aste batzuk barru 40 urte beteko dira Guardia Zibilek Donostian bizi zen gazte nafarra atxilotu zuenetik. Haren gorpua Bidasoa ibaian agertu zen 20 egun geroago. Guardia Zibilaren bertsio ofiziala erailketaren errealitatea estaltzen saiatu da hamarnaka urte. Eta Iruñeko udaltzaingoak 4 pertsona atxilotu ditu joan den ostiralean Unibertsitateko karparen festaren testuinguruan gertatutako intentsitate handiko sexu eraso baten salaketaren harira. Irunen berriz, bikotekidea itotzen saiatu zen gizonezko ere kartzelara bidali du epaileak. Eta kirol kontuetan Realak huts eta 3 irabazi dio Negraira talde xumeari bere estreinako kopako partida eta aurrera egin du txapelketako urrengo kanporaketara. Unai Marrero atezaina. Gol sartu gala, gola sartu azkar, eta gero ja nik uste lehenengo zatilen, pixket bajain gehala, ritmua jadeu, eta hemen azkenin ez batzu lan aiten sufritezu momentuka, eta bueno. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Istripua izan da hainbat ibilgailuren artean BI 30 errepidean 12. kilometroan Erandion Galdakaoko norantzan eta horren ondorioz autopilaketak daude. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarruzeak. Eguraldi nahasiagoa izango dugu asteazken honetan. Goizean hodei dezente agertuko da zeruan, baina beti ere hodei hauek trinkoagoak izango dira lurraldearen barnealdean eta ekialdean. Gainera bertan, bereziki Nafarroan euri zaparradatxoren bat edo beste izango da. Ez erandirik ezala ere eta goizean zehar denean ateri geratuko da. Eta eguerdi alderako ostarte batzuk ere nagusituko dira. Arratsaldeko lehen orduak argiagoak izango dira, ostarteak gehiago ikusiko dira. Azken orduetan mendebaldetik barna berriz ere zerua estali egingo da. Eta euri zaparradatxo batzuk izango dira. Eta oraingo honetan, azken orduetan euria ugarixeagoa izango da Kantabriar isurialdean. Hego-haizea nagusituko dugu egun guztian zehar, tarteka bizi ibiliko da, azken orduetan kostaldean ipar-mendebaldera egingo du, temperatura maksimoak nabarmen gora egingo dute, 7 eta 16 gradu bitartean arrendituko dira, maksimoetan aldiz ez da aldaketa handirik espero, Kantabriar isurialdean 19 eta 23 gradu bitartean arrendituko dira, eta hego isurialdean aldiz 17 eta 20 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantabriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Aipatu beharra dugu baita ere larrialdi zerbitzuek altuera handi batetik eroritako 74 urteko gizon baten hilotza topatu dutela Jaizkibel mendiko Labarren kostaldean eta Ekoran berriz, oraindik desagertua jarraitzen du 82 urteko gizonezkoa paseoan irtentzena eta bizitokira bueltatu gabe jarraitzen duena. Gaurkoa, urriak 29 da, asteazkena, Joarra Aizpurua teknikan, egunon. Informazioaren aria. Lakuako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoko 2026. Urteko aurrekontu proposamena onartu du, astearte honetako gobernu kontseiluan. 16.728 milioi euroko proposamena zehazki, etxe bizitzan egindako alegina nabarmendu dute, 451,2 milioitik 492 milioira igo baita, baina kopuru hori irailaren 30 eguneratutako egungo aurrekontua baino 14 milioi gutxiagokoa da. 2025. urtean, etxebizitza sailak 496,2 milioi euro dauzka. Aurrekontuetan aurre ikusitako 451,5 milioi euroak, 25,5 milioi euroko transferentziak eta 19,2 milioi euroko soberakinak. Hala ere, 2026. urteko lehen eguna heltzen denean, diru gutxiago izango du eskuragarri etxebizitza sailak, 14 milioi euro gutxiago. A la sociedad vasca le preocupan principalmente dos cuestiones. Tener una casa en la que comenzar un proyecto de vida y pasear por las calles de Euskadi con tranquilidad. Noel Danju sailburuak etxebizitza sailaren partida 6,8 igo dela nabarmenduarren, igoera hau 2025. urte hasierako aurrekontuari dagokio. Aurrekontu osoa 16.728 milioikoa da 2025. urtean proposatutakoa baino 4,1 gehiago. Ogasun sailburuaren esanetan kontu hauek anbizioa eta errealismoa bateratzen dute. Aurrekontu honek 3 helburueri erantzuna ematen dio. Zerbitzu publikoen sendotzea, kontsolidatzea, herritarren kezkei erantzuna ematea eta etorkizuneko eraldaketak eta erronkei gure herria prestatzea.
Aurrekontu hauek eraldatzeko, babesteko eta aurrera egiteko tresna dira. Ez dira zenbakiak bakarrik. Osasunean, etxe bizitzan edo segurtasunean dauden kezken entzutea islatzen dute. Gizarte eredu baten isla dira. Justuagoa, solidarioagoa eta etorkizunerako prestatuagoa. Defendatu du Danjuk ere 2026 urteko aurrekontuek osasuna eta hezkuntza bezalako sailak indartzen dituztela. Bi sail hauek aurrekontu osoaren 53% hartzen dute. Hala ere, hezkuntza arloko igoera 3%koa da eta osasuna arlokoa 4,1%koa, aurrekontuen igoera orokorraren azpitik eta berdin gelditu zurren ezurren. Segurtasun arloa ere igoera nagusienetako bat duen arloetako bat da. 6,4%ko igoera aurreikusten dute. Lehendakaritzan 5%koa eta unibertsitate arloan 6,6%koa. Azken arlo honetako igoerak ez du Euskal Herriko Unibertsitateak eskatu berri duen 607 milioi euroko aurrekontuetara heltzen. Ostegunean erregistratuko dute proiektua Gasteizko Legebiltzarrean eta ondoren azaroak 3 eta 6 bitartean sailburuek agerraldiak gauzatuko dituzte sail bakoitzaren aurrekontuak aurkezteko. Orduan hasiko dira alderdiekin kontaktuak eta amenduak 23ko osoko bilkuran onartuko dituzte aurrekontuak. Horixe aurreikusi dute. Noel Danju, Ogasun sailburuak interes alderdikoiak alboratu eta herri interesak lehenesteko eskatu du. Politikoetatik iesi eta garrantzian zentratuz. Herri gisa eta ongizatean azten jarraitzea. Badagoeneko Pello Etxandiano Bilduko bozeramaileak sare sozialetan lakoako gobernuari egotzi dio aurrekontu proiektua aurkeztu aurretik bildu ez izana. Otxandianok azaldu duenez, Bilduk Eusko Jaurlaritzari helarazitako proposamenek ez dute erantzunik jaso. Horietako bat da etxebizitza publikoa sustatzeko funtsa sortzeko proposamena. Legebiltzarreko oposizio buruak gogora ekarri du ekainaren 10ean Noel Danju sailburuak alderdiekin elkartuko zirela iragarri zuela proiektua aurkeztu aurretik. Nuestra postura siempre va a ser la de acordar, compartir. Nuestro talante siempre es el de intentar llegar al acuerdo y va a ser exactamente la misma. Nuestra actitud va a ser de escucha, de diálogo, de colaboración y bueno, a diferencia del año pasado, que efectivamente una vez aprobado el proyecto en el Consejo de Gobierno iniciamos las conversaciones con los grupos, pues en este caso nos sentaremos con los grupos políticos previamente al 28 de octubre en este caso. PPko Laura Garridok aurrekontua kontinuistak izango direla deitoratu du, politikak aldatu gabe, emaitzak berdinak izango direla erantsi du ere. Politikak ez badira aldatzen, emaitzak berdinak izango dira, ez? Eta momentu honetan mai gainean ditugun arazoak aurreko legealdian edo legealdi honen hasieran genituen arazoak dira, bereziki etxebizitza, segurtasuna eta osasuna. Horregatik aipatzen dugu Eusko Jaurlaritzak bideratzen dituen politikak ez dira eraginkorrak. Eta aurrekontuen bitartez jakin dugu ere, 2024 urteko aurrekontuetan 1.059 milioi euro erabili gabe gelditu zirela. Urkulluren exekutiboaren azken urtean, aurrekontuek 15.000 milioi euroen langa gainditu zutela azpimarratu zen. Hala ere, diru asko erabili gabe gelditu zen, 5,4 milioi euro lehendakaritzan, 217,9 milioi euro mugikortasun sailan, eta 170,8 milioi etxe bizitza sailan. Azken bi hauek Iñaki Arriolaren ardurapekoak. Aipatzekoa baita ere, osasun arloan 32,2 milioi euro baliatu gabe gelditu zirela. Eta exekutibo aldaketarekin etena nagusi izan zen hainbat hilabetetan lakoan, baina honek ez du eragiten baliatu gabe gelditu zen diruaren hazkundea. 2023 urtean 894,7 milioi eurokoak izan ziren soberakinak. Informazioaren aria. Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak Gazari berriro erasotzea agindu du, Hamasek sueten akordia urratu duela saiatu ostean. Sueten indarrean egon arren, errealitatea da Israelek ez diola Gazari erasotzeari sekulan utzi. Ohar labur baten bitartez iragarri du Netanyahuk Gazako zerrendaren aurkako bombardaketei berregitea agindu diola bere armadari Hamasek sueten aurratu duela ziurtatuz. Bombardaketa horiek berehala abiatzea eskatu du eta intentsitate handikoak izatea.
Aste arte honen amaierarako orokortuak ziren bombardaketak zerrendan. Palestinako hedabideen arabera, bombetako batzuk Gaza hiriko Al-Shifa ospitaletik gertu erori dira. Lehen ministro ultrasionistaren erabakia tropa israeldarrek Gazako hegoaldean Hamasen ustezko eraso bat jasan ostean eman da. Eta hildako baituen gorpuak itzultzeko zailtasunen testu inguruan. Edozein kasutan, orain arte soilik Israelgo armadaren eta honen inguruko iturriek baieztatu dute Israelgo soldadu hauen aurkako erasoa. Errealitatea da, Israelgo armadak etengabe egin dituela Gazaren aurkako erasoak Donald Trumpekin lortutako suetena indarrean egon denetik 10 hildako utzitz. Eta era berean, Zisjordaniako kolonizazio sionistan sakontzeko operazioak egin ditu. Netanyahuren iragarpenaren ostean, Esedin Al-Qassam brigadak Hamasen beso armatuak jakinarazi du atzera egingo dutela azken orduetan Gazan aurkitutako baitu baten gorpuzkien itzuleran, baldin eta Israelek Gazaren aurkako bombardaketa kanpainari berrekiten badio. Netanyahu bere kabineteko segurtasun kontseiluarekin bildu da, eta bien bitartean astelenean entregatutako baitu baten gorpua aurretik entregatutako beste baten nortasunarekin bat ez zetorrera jakin ostean. Hamasek bizirik jarraitzen zuten 20 baituak askatu ditu orain arte, eta beste 15 gorpu entregatu ditu. Beraz, Israelgo agintariek beste 13 gorpuren zain jarraitzen dute. Baina hauek milaka tona hondakinen azpian daude eta taldea dituen laguntza ari da eskatzen Hamas. Israelek oztopoak jartzen ari da aditu hauen lanei eta gainera azken egunetan salatu denaren arabera ondea makinak eta bestelako gailuak soilik Israeldar baituen hilotzak bilatzeko ari da baimentzen Israelgo armada. Eta aipatuko dugu Euskal Herria eta Gaza lotzen duen beste albiste bat, izan ere Lakuako gobernuak azalpenak eskatu dizkio Jose Antonio Jainaga Sidenorreko presidenteari. Israelgo industria militarrari ustez altzairua legez kanpo saltzeagatik Auzitegi Nazionalak inputatu duela jakin ostean. Ziurtatu dute zorrotzak izango direla enpresarierekin, baina baita zurrak ere, epaiketa paralelorik egin gabe, bien bitartean Talgoren operazioak aurrera jarraituko duela ere ziurtatu du Eusko Jaurlaritzak. Guretzako bi prozesu guztiz desberdinak dira, bata Talgoko operazioa eta bestea da Audientzia Nazionalak irekita daukan prozesua, eta guk Talgoko operazioan sinisten dugu, herri proiektu badelako. Maria Ubarretxenak adirazi du egin beharreko lehenbiziko gauza dela Jainagarekiko ikerketa judiziala eta Talgo erosteko operazioa bereizteaz dutelako zerikusirik. Bi aferak ezberdintzea alare zaila suertatzen da. Talgo bereganatzeko operazioan Sidenorren jabearen apustu pertsonal bezala hartu izan delako. Lakuako gobernuak BBKak eta Kutxak ere bat egin duten arren operazioarekin. Baina Lakuako bozeramalearentzat Talgorena galdu ezin den aukera bada herrialdearen industriarentzat. Gure industria hemen errotzen duelako, lanpostu asko daudelako jokoan, eta guretzako herri proiektu estrategiko eta garrantzitsua delako. Eta hortaz, guk egindako apustua babesten dugu eta mantendu egiten dugu. Kontuan hartu behar da Auzitegi Nazionalak ez diola edozein delitu egozten euskal enpresariari. Francisco de Jorge, Auzitegi Nazionaleko epaileak kontrabandoa eta gizateriaren aurkako delitu batean edo genozidioan konplizitatez aritzea egozten dio Jainagari. Goizeko 8:17 dira. Informazioaren aria. Autobus ibiltari batek Kaltza, Orbaizeta eta Andarlatxa lotuko ditu Mikel Zabaltzaren kasua belaunaldi berrietara transmititzeko. Aste batzuk barru 40 urte beteko dira Guardia Zibilak Donostian bizi zen gazte nafarra atxilotu zuenetik. Bere gorpua Bidasoa ibaian agertu zein 20 egun pasata eta Guardia Zibilaren bertsio ofiziala erailketaren errealitatea estiltzen saiatu da 10 hamarkada luzez. Egoi Belategi. Autobus batek garraiatuko du Mikel Zabaltzaren bizitza eta kasori buruzko erakusketa mugikor bat azaroren 26tik abenduaren 14. Atxilotu zuten egunetik hilik agertu zen egunera arte. Proiektua azaroren 26an jarriko dabian, Intxaurrondoko kuartelaren ondoan haren omenezko plaka bat jarri zen lekuan egingo den ekitaldiarekin. Ibilgailua hilaren 28 arte egongo da Gipuzkoako hiriburuan. Autobusa eta bere erakusketa azaroren 30ean helduko dira Orbaitzetako arma fabrika zarraren parera.
Mikel Zabaltzaren jaiotetxearen sarrerara, non bere oroimenez eta oroimenaren alde urteroko ekitaldia burutuko duten. Horren ostean iparralderantz egingo dute, Iruñerria zeharkatuz, Bortzirietarantz egiteko eta Endarratxatik pasatzeko bertan agertu baitzen Zabaltzaren hilotza. Zabaltza bizi zen Donostiako Altza auzotik igaroko dira gero eta pare bat egunez debusen kotxeretan izango da ikusgai erakusketa Donostiako autobusetako langile zelako Zabaltza atxilotu eta hil zuten unean. Abenduaren 14an gorpua aurkitu zuteneko urteurrenean debuseko langilek autobusa eramango dute bulebarrera bueltan 1985ean egin zuten antzeko ekimen bat gogoan. Hemen ez dago gidaria, non dago zioen garaiko pankartak. Ainhoa Bueno, Aezkoako herri ekimeneko kideak hitz egin du Naiz Irratiarekin. Alde batetik, aurrera begira ere egia osoa eta erantzukizuna eskatu nahi dituena, baina bestetik eta hortik dator pixkat leloa 40 urte hauetako herri memoriari eta borrokari balioa eman nahi izan diogu. Uste dugulako horri esker lortu ditugula bereziki azken hamarkada honetan lortutako urratsak eta horri esker ere lortuko dugula noizbait, ditugun aldarrikapen horiek egi bilakatzea eta egia, justizia eta erreparazioa egi bilakatzea. Ekimen ibildari berri honek gainera zuzeneko elkarlanean jarri ditu Altza, Ezkoa eta Bortziretako talde eragileak etorkizunean berretsi nahiko luketen elkarlana. Oraindik amaitzeke, baina egia esan oso esperientzia polita izan da. Urtero izan dugu mota batetako edo besteko harremana, nolabait leku bakoitzan antolatzen ziren ekimen horien artean, ideiak partekatu, baliabideak ere elkartrukatu, baina lehen aldia da, azken urteetan behintzat, horrela modu bateratu batean, elkarrekin, iruditegi, lelo eta helburu amankomun batzuekin dinamika bateratu bat aurkezten duguna. Momentu pozik eta ilusio zaude, izaten ari duen harrerarekin, eta aurrerantzean dagoeneko lekuan lekuko xehetasun konkretuen berri ematen joanen gara. Elkarrekin lehiatzen. Iruñeko udaltzaingoak 4 pertsona atxilotu ditu joan den ostiralean Unibertsitateko Karparen festaren testuinguruan gertatutako intentsitate handiko sexu eraso baten salaketaren harira. Urtero Iruñan antolatzen den jaia da Unibertsitate Karparena eta toki askotatik etorritako ikasleak biltzen ditu. Baieztapen ofizialik ez badago ere, hainbat iturrik adierazi dute ere, neska konortea erdikalduta aurkitu zutela eta anbuliantzian eraman zutela ospitale batera. Astearte honetara arte ez da gertakariaren berri eman. Asteazken honetan erabaki beharko ditu epaileak urrengo urratsak zeintzuk izango diren ikerketaren arduraduna den udaltzaingoa berriz DNA proben zain dago. Eta Irunen bikoteki daitotzen saiatu zen gizonezkoa espetxera bidali du epaileak. 40 urte ditu erasotzaileak eta etxean bere bikotekide ohia hiltzen saiatzeagatik atzeman dute. Lakuako gobernuaren esanetan bizilagunen abisua jaso eta igande goitzaldean etxebizitzara joan ziren poliziak. Ezkaratzean topatu zuten emakumea eta gizonezkoa zenbait bizilagunek zuten atxikia. Bizilagunek lagundu zuten emakume hau bikotekide ohia lepotik heldu eta paretaren kontra itotzen saiatu zenean. Emakumeak eskuan zituen etxeko giltzekin egin zion aurre eta bizilagunek lagundu zuten ondoren. Segidan, etxe bizitza hortako ahalik eta gauza gehien apurtzen aritu zen. Urruntzea agindua izan zuen aurrez gizonezkoak, baina jadanik zegoen indarrean. Informazioaren aria. Eta nabarmenduko dugu goizonetan ere adinekoentzako 4 egoitza berri eraikiko dituela Gipuzkoako Aldundiak 2030 urterako. Gipuzkoa zainduz sozietatea ere sortu du Aldundiak zainketa sistema indartzeko eta datozen urtetan izango diren erronkei aurre egiteko asmoz. Gipuzkoako Aldundiak erabakigarritzat jo du zainketa sistema indartzeko helburuarekin abiatu duen Gipuzkoa zainduz. Sozietate hori herrialdeak gizarte baliabideen eta azpiegituren eraikuntza eta egokitzapena sustatzeko foru gobernuaren tresna izango dela azaldu dute Eider Mendoza aldun nagusiek, Jose Ignacio Asensio aldun nagusiordeak eta Maite Peña zainketa eta gizarte politiketako diputatuak egin duten agerraldian. Irudikatu nahi dugu tresna hau oso baliotsua izango dana gure lurraldearentzat eta ambizioz betea dagoena lankidetzan sortu dugula. Lankidetzan Gipuzkoako Foru Aldundiak gainontzekoekin ere lankidetzan eskaintzeko zerbitzu publiko egoki bat.
Bertan, Gipuzkoako 3. sektore sozialaren 30 erakundetako ordezkariak ere izan dira, Buruntzaldean, Debabarrenan, Urola Garaian eta Urola Kostan 4 egoitza berri eraikitzea aurreikusten dutela azaldu dute. Que el mapa de servicios sociales nos señala que tienen un mayor déficit en lo relativo a este recurso concreto, ¿no? De ahí el establecimiento de las 757 plazas residenciales prioritarias. Gipuzkoa zainduz sozietatea 100% forala izango da eta aldundia izango da bazkide bakarra. Foru gobernuari atxikita egongo da eta batzar nagusiaren funtzioak beteko ditu eta administrazio kontseiluan izendatuko du. Nabarmentzeko beste instalakuntza bat osasun arlokoa bada ere, Asunción Klinika eta honen publikotasuna bermatzea aldarrikatu dute bertako langileek, ospitalea guztiz publiko izatea eta langile guztien subrogazioa bermatzea eskatu dute eta horretarako azaroaren 22an manifestazioa burutuko dute. Langileek gaineratu dutenez, ikusita egunotan Alberto Martínez Lakuako osasun sailburuak enpresa batzordeari eskainitako informazio eta publiko egin duten albisteak, gaur egun Asunción Klinikan lanean ari diren 350 langileek ez dute inolaz ere bermatuta lanean jarraitzea. Gaur egun Asuncionen lanean gauden 350 langileak ez dugu inolaz ere bermatuta lanean jarraitzea. Onkologikoan egin den bidea hartzea eskatzen dugu. Osasun sailburuari Asunciongo langileak subrogatzea eskatzen diogu. Eta bide batez, Tolosaldeako alkatei langileen subrogatzea bermatzen ez bada, proiektua ontzat ez ematea eskatzen diegu. Elak eta Labek manifestaziora deitu dute, datorraren azaroaren 22an Tolosan 12etan Triangulo plazatik abiatuta. Tolosaldeko ospitale publiko berria 5 urteko epean martxan egongo dela iragarri zuen udan Lakuak. 74 ospitalizazio ohe izango ditu, 3 ebakuntzakela eta bereizmen handiko kanpo kontsultak izango dira bere jardunaren muina. Eskualdeko 60.000 biztanleri eskainiko die arreta. Goizeko 8:25 direla, kontu ekonomikoei atea zabaldu beharra dizkiegu. Izan ere, Iberdrolak errekorreko irabaziak izango ditu 2025 urtean, 5.307 milioi euroko mozkinak izan dituelako iraia bitartean. Konpainiak 2025 urterako helburuak hobetuko dituela iragarri du eta 2024 urteko mozkin garbi doituarekin 2 digitu handitzea ere aurreikusten du. Honela, Iberdrolak ekitaldi osorako doitutako mozkin garbiaren aurreikuspena 6.600 milioi eurotan finkatu du. Emaitza garbia 6.200 milioi eurotik gorakoa izango da, Ameriketako Estatu Batuetako sareen iraganeko kostuengatik kobratutako 384 milioi euroak kontuan hartu gabe. Akziodunen ordainsariari dagokionez, taldeak dibidendu errekorra iragarri du, 0,25 zentimo akzio bakoitzeko, iaz baino 8% gehiago eta dibidendu honi ere osagarri bat gehitu behar zaio, akziodunen urrengo batzar nagusian onartu beharko dena eta 2026 urteko 3. hiruhilekoan ordainduko dena. Berriz, bestelako errealitatea daukate desgaitasuna duten pertsonen arretarako zentroetako langilek. Bertako ordezkariek sektoreko 6. hitzarmena desblokatzea eskatu duten Nafarroako Parlamentuan egindako agerraldian. Hitzarmen honen atzean desgaitasuna duten pertsonak egunero zaintzen, laguntzen eta hartatzen dituzten langileak daude. Nafarroako gizartearentzat funtsezko zerbitzua bermatzen dutenak. Eta gogoratu behar dugu langileen duintasuna zuzenean lotuta dagoela erabiltzaileen arreta kalitatearekin. Desgaitasunerako arretarako zentroetako langileen ordezkariek ganberaren parte hartzea eta babesa eskatu dute 2024ko otsailaren 15ean hasitako negoziazioei aurre egiteko. Orduz geroztik patronala Nafarroako gobernuaren erantzukizun ekonomikoan ezkutatu dela azaldu dute. Langileek lan baldintzak hobetzea eskatu dute eta zehazki negoziazioen hasieran 2024, 2025 eta 2026rako KPI-ari lotutako soldata igoerak eskatu zituztela gogorarazi dute. Ez dugu ezer neurriz kanpokoa eskatzen. Erosa ahalmena mantentzea besterik ez dugu nahi. Aurreko hitzarmenetan jada eskubideak eta ahalmen ekonomikoa galdu genituen blokeoen eta izozketen ondorioz. Egia da azken hitzarmenak igoera garrantzitsua ekarri zuela, baina hori urte haietako KPI altuen ondorio izan zen.
Eta lehen sektorea kezkaz duen hegazti gripearen lehenbiziko kasua topatu dute Nafarroan. Hildako kurrulo bat topatu dute Argedaseko ezegune batean. Nafarroako gobernuak eman du horren berri, herrialdeko lehen kasua da, baina landa garapen eta ingurumenerako sailetik jakinarazi dute beste hainbat lagin daudela laborategiko berrezpenaren zain. Lagin guztiak kurriloerak dira, oraingoz ez legoteke inolako etxalderik positiborik duenik. Informazioaren aria. Eta nazioartera jo beharra dugu, gutxienez 64 hildako izan dira Brasilgo Rio de Janeiro hirian narkotrafikoaren aurkako operazio batean. Brasilgo erakunde kriminal nagusiena da Komando Bermelo eta Rio de Janeiroko sarbide nagusienak blokeatu ditu barrikadekin. Euren kontrako operazio militarra salatu dute honela. Operazio horretan 81 atxilotu eta 64 hildako izan dira. Protesta moduan 50 autobus lapurtu eta kaleak moztu dituzte, hala armak eskuan polizia eta militarrak etortzerakoan tiroketak izan dira. Rioko alkateak esan du hiria ezin dela talde kriminalen esku egon eta albiste faltsuak zabaltzen ari dela aipatu taldea. E não vai ficar refém de grupos criminosos que buscam espalhar medo aí pelas ruas da nossa cidade. Eu determinei a todos os órgãos municipais que mantiveram. Komando Berbello taldea pena eta alemao fabeletan da nagusi. Droga eta arma trafikoa eremua askoren kontrola eta Brasil osoan du presentzia. Eta Melissa urakanak 295 kilometro orduko haize ufadekin Kubaranzko bidea hartu du, 600.000 pertsona desalojatu behar izan dituzte, lurra Jamaikan jo ostean ere. 5. kategoriako zikloi bilakatuta, eurilesak eta itsaskiak sortu ditu, uholdeak eta hondamendiak egiteko arrisku handia duen fenomenoa dago. Uhartearen hego mendebaldetik sartu da Jamaikan. Oraingoz 240.000 biztanle inguru argindarrik gabe daude. Nazioarteko meteorologia zerbitzuek ohartarazi dutenez, Melissa azken urteetan urakan suntsitzaileenetako bat izatera irits daiteke. 2005etik Ozeano Atlantikoan intentsitate handieneko 3 urakan edo gehiago sortu diren lehen denboraldia da honakoa. Urte hartan kategoria horretako 4 zikloi izan zituzten, tartean Katrina 1800 hildako baino gehiago utzi zituena. Jamaikako agintariek herritarrei eskatu diete babesleku seguruetan egoteko. Adibili beharko da orduan. Eta esango dugu baita, Donostiako udalaren lur orotariko ibilgailu bat, bertako suhiltzaileek egokitu eta Malira bidaliko dutela. Bertan, urrun dauden herrietan, haurdun dauden emakumeak laguntzeko baliatuko dute anbulantzia moduan. Gipuzkoako eta Nafarroako suhiltzaileek elkarlanean egokitu dute 4x4 ibilgailua anbulantzia. Eta orain, korrikarekin egiten den moduan, Mali bitarteko kilometroak erosi eta finantzatzea lortu nahi dute. Maliko herri batean umeentzat erietxe moduko bat sortu zuen, mugarik gabeko arkitekturen gobernuzkanpoko erakundeak, alabaina, nekazalgune honetako herritarrak bertara joateko gabeziak dituzte. Ondorioz, 4x4 ibilgailu honekin asfaltori gabeko errepidetatik eramango dituzte haurdun dauden emakumeak eta beraien umeak. Donostiako udalaren ibilgailu hau, jadanik ez da erabiltzen, 15 urtetan lanean ibili ostean. Iruñerrian, larunben, tailer batean egokitzen ibili dira suhiltzaile Gipuzkoarra eta Nafarrak, eta honetaz gain, Donostiako eta Nafarroako suhiltzaileen kamioi bana ere bidaliko dute. Orain, bertara heltzeko kilometro adina euro lortu nahi dituzte finantzak eta helburu. Kirol aria naiz irratian. Eta Realak utxeta 3 irabazi dio Negreira talde xumeari bere estreinako kopako partida eta aurrera egin ahal izan du txapelketako ondorengo kanporaketara. Goitik aurretik jarri ditu Donostiarrak lehen biziko zatian eta Zakarianek eta Turrientesek kanporaketa erabaki utzi dute bigarren zatian sartutako golekin. Oinatza Izpuru, egunon? Egunon peleta entzule guztiak utxeta 3, Reala nagusi beraz, partidu eskasa ere esan genezake ala, baina gotik esan bezala jarri zuen utxeta batekoa Donostiarrentzat, Zakarian eta Turrientes atzetik. Unai Marrero atezaina. Sartu gala,
gola sartu azkar, eta gero ja nik uste lehenengo zatilen, pixket bajain gehala, ritmua jadeu, eta hemen azkenin ez bazu lan aiten sufritezu momentuka, eta sufrizituka izentzegu lehenengo zatilen, bukaera parti mintzet bai, eta biharren zatilen, hogeto ongea, ja jokua azkartzen saio geha, eta ja bi golak etorri eta importantina zan pasatzea, eta alaxe indeu, eta gusto. Aldaketa askorekin 11koan Aixe irabazi dio beraz markagailuak ala dio behintzat Negreira taldeari, talde galizarrak ez du sekula etxi, baina Sergio Franciscoren taldearen kalitateari ezin izan dio aurregin. Dagoeneko Donostiarrek Atletiken kontrako asteburu honetako derbian dute jomuga. El primer objetivo de la semana era pasar la eliminatoria y ahora, por supuesto, que en cuanto lleguemos a casa a pensar en lo que nos viene el fin de semana, en ese derbi y a prepararlo bien. Eta bost euskal talde jokatuko dute gaur Kopako lehen kanporaketa Osasuna, Mutilbera, Eibar, Arenas Klube da Portugaleteren aukera izango da. Osasunak San Jordiren kontra jokatuko du kanpoan, Mutilberak Zaragoza hartuko du etxean, Eibarrek Naxaran jokatuko du, Arenas Klubek Numanciaren kontrako norgehiagoka izango du kanpoan, eta Portugalete berriz Valladolid hartuko du etxean. Eta bihar berriz beste 3 euskal talde jokatuko dute, alde batetik Getxo eta Alavesen arteko derbia izango da, eta bestetik Eguesibar eta Andorraren arteko norgehiagoka izango da jokoan. Eta azkenik esan, Baskoniak Dubai hartu duela menpea, 92-85 Euroligan eta estreineko irabazi duela denboraldi honetan. Paolo Galbiatiren taldea partidako minutu gehienetan aurretik izan da markagailuan eta azken laurdenan garaipena gauzatu dute. Ondo ekin dio Baskonia neurketari eta berehala hartu du aurrea markagailuan, bigarren laurdenan 10 puntuko aldea izan du ere, 35-25, Dubai kalare ongi erantzun eta 6 eta 17ko partziala sartuta, puntu batez hasi zen, iritsi zen atxeden aldira irabaztean. 3. laurdenean Gasteizko taldea ondo aritu zen defentsan, azken laurdenean sartuta berriz, partida amaitzeko minutu gutxi falta, ematen zuen Baskoniak oso gertu zuela garaipena, Dubai 3 puntura geratu azkenean, 88-85, baina Galbatiren gizonek zale bultzatuta, garaipena bermatu dute 92 eta 85 Baskoniak Dubai Euroligan, estreineko garaipena beraz pelle. Guzti hauekin gaditzen gara, eskarrik asko Oñat. Bai, gero arte. Eta 9:25 gutxi direla esan beharra dugu, 2026ko azkena rock jaialdirako 7 hilabeteren faltan antolatzaileek astearte honetan eman dute bertan izango diren musika talde eta bakarlari ugariren berri. 20tik goiti artisten izenak eman dituzte eta hauen artean daude Alice Cooper ala Social Distortion. Datorren urteko ekainaren 18, 19 eta 30 ospatuko da, eta 20an ospatuko da jaialdia Gasteizen, Mendizabalen, orain dela 17 urte egon zen Alice Cooper azkenekoz Gasteizen, shock rockaren aitzindari, eta 70 markaren hamarkadatik, oholtzatik jaitsi ezena. Social Distortion berriz, punk rockaren ordezkari importantea da, 1979an lehenengo urratsak egin zituenetik, 2011an argitaratu zuen azkeneko diskoa eta 4 urte eta gero bueltatuko da Arabako hiriburura. Azken arrokek iragarri dituen artisten artean badira euskal musikari batzuk ere, Nil Rodeo eta Ebaristo esaterako. Eta artista hauek ere izango dira 24. azkena rock jaialdian. All Crow Medicine Show, Stalford Moods, The Addicts, Circle Jerks eta Corrosion of Conformity besteak beste. Close your eyes and it's past. Story of my life. Story of my life. La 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 la. The story of my life. And I went down my old neighborhood. The faces have all changed. There's no one there left to talk to in the pool hall I loved as a kid. There's now a 7-Eleven. And I went downtown to look for a job. I had no training, no experience to speak of, and I looked at the holes in my jeans, and I turned and headed
Close your eyes and it's past. Story of my life. Story of my life. La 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 la. Story of my good times come and good times go. I only wish the good times would last a little longer. And I think about the good times we had and why they had to end. So I sit at the edge of my bed. I strum my guitar and I sing an outlaw love song, thinking about what you're doing now and when you're coming back. Love goes by so fast. You only wanna do what you think is right. Close your eyes and it's past. Story of my life. Story of my life. Story of my life. La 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 la. Story of my life. The story of my life. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Bainugela berritzeko garaia dela uste duzu? Behar duzun guztia daukagu. Zeramika, komunontziak, txorrotak, dutxa itxiturak, altzariak eta osagarriak. Denetarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena bainugela mota guztietarako. Bai, Alkainen! Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bi. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurre egin, trampak agerian utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa berresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz. Informazioaren aria. Heldu zaigu analisi mailaren tenorea, Naiz Irratira, eta goiz honetan gurekin dauzkagu, Ane Urkiri eta Maiar Beo, egunon? Kaixo, egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Astearen erdira heldu gera. Bai. Bai. Eta gaitzerdi. Bueno, animatuko dugu goiza pixkat gure analisiarekin eta
diruari buruz hitz egingo dugu hasteko. Izan ere, etxe bizitza sailak aurten baino 14 milioi euro gutxiago izango ditu Euskal Autonomia Erkidegoko 2026 urteko aurrekontuetan, etxe bizitzaren alde egin den apustuan nabarmendu du, Lakuako exekutiboak diru partida 451,2 milioi eurotik 492,2 milioi eurora igo delako, baina aurre ikusitakoa, orain artean, 2025 urtean baliatutako 496,2 milioi euroren azpitik dago. Eta guztira, 16.378 milioi euroko aurrekontuak onartu ditu Lakuako exekutiboak 2025 urtean baino, 4,1 gehiago. 2025 urtean etxebizitza sailak 496,2 milioi euro dauzka. Aurrekontuetan aurre ikusitako 451,5 milioi euroak, 25,5 milioi euroko transferentziak eta 19,5 milioi euroko soberakinak. Hala ere 2026 urteko lehen eguna heltzen denean diru gutxiago izango du eskuragarri etxebizitza sailak, 14 milioi euro gutxiago. A la sociedad vasca le preocupan principalmente dos cuestiones: tener una casa en la que comenzar un proyecto de vida y pasear por las calles de Euskadi con tranquilidad. Noel Danjou sailburuak etxebizitza sailaren partida 6,8 igo dela nabarmenduarren, igoera hau 2025 urte hasierako aurrekontuari dagokio. Aurrekontu osoa 16.728 milioikoa da. 2025 urtean proposatutakoa baino 4,1 gehiago. Ogasun sailburuaren esanetan, kontu hauek anbizioa eta errealismoa bateratzen dute. Aurrekontu honek 3 helburueri erantzuna ematen dio. Zerbitzu publikoen sendotzea, kontsolidatzea, herritarren kezkei erantzuna ematea eta etorkizuneko eraldaketak eta erronkei gure herria prestatzea. Aurrekontu hauek eraldatzeko, babesteko eta aurrera egiteko tresna dira. Ez dira zenbakiak bakarrik. Osasunean, etxebizitzan edo segurtasunean dauden kezken entzutea islatzen dute. Gizarte eredu baten isla dira, justuagoa, solidarioagoa eta etorkizunerako prestatuagoa. Defendatu du Danjuk ere 2026 urteko aurrekontuek osasuna eta hezkuntza bezalako sailak indartzen dituztela. Bi sail hauek aurrekontu osoaren 53 hartzen dute. Hala ere hezkuntza arloko igoera 3%koa da eta osasun arloko 4,1%koa. Aurrekontuen igoera orokorraren azpitik eta berdin gelditu zurren ezurren. Segurtasun arloa ere igoera nagusietako bat duen arloetako bat da. 6,4ko igoera aurreikusten dute. Lehendakaritzan 5% eta unibertsitate arloan 6,6koa. Azken arlo honetako igoera, ez da Euskal Herriko Unibertsitateak eskatu berri duen 6,7 milioi euroko aurrekontuetara heltzen. Azaldu dugu, igoeraren berri emateko trukotxo edo zein den, segurazki 2026 urte bukaeran diru gehiago beharko da, eta ez dakit pixkat jakin nahi dugu, nola ikusten duzen hau, deigarria delako, hemen nabarmendu delako igoera bat, baina gero, horre kreditu aldaketak izaten dira, transferentziak, eta bestelako gauzak, Ane? Baita, nik uste, hain errotuta dagoan arazua izanik, diru gehiago biharko doala, eta aurten ere ikusi da hori ez, eta ez dut uste urrengo urtean aurten baino arazo gutxi ongo da nik etxe bizitzakin lotuta, orduan nik uste diru gehiago biharko dala, horrek ere seguramente orain diru gutxiago ipintziak gero igotzeko ere, taktika bat izango dala, baina uste dut dala etxe bizitza eta osakidetza edo osasuna behintzat gobernu baten lehentasuna izan beharko zala eta kasu honetan ez do igoeraik aurreko urtekoakin, oaingo presupuestoakin konparauta, orten erabilidan diruakin konparauta, bi sail horretan ez do igoeraik presupuestotan, orduan nik uste dut, pixkatan kamotz gelditzen dela, eta gero baina barmentzeko eta ipatu da albiztian ere, segurtasunian 6,4ko igoera hori ere nik uste dut nahiko nabarmentzekoa dela, obentzat iradokitzailea, ze gobernu honek zer nahi doan. Bai, nik konpartitzen dut anek dioena, alde batetik, segurtasunarekin argi dago zer doazen indartzera, eta uste dut gainera azkenengo hilabeteetan eman diren gertakariek ere honi erantzuten diotela, eta argi dago zein herri eredu doazen bultzatzera.
Hor uste dut, lehentasunezko 3 alor daudela, alde batetik osasunarena, hezkuntzarena eta etxe bizitzarena. Uste dut, etxe bizitzan inbertsio bat egiteak ez duela bakarrik esan nahi diru bat inbertitzea, uste dut neurri zehatzak behar ditugula. Eta behar dugula, ez soilik etxe bizitza eskaintza handitzea, gaur egun gazteak eta orokorrean herritarrak emantzipatzeko gero eta zailtasun gehiago dituzte, eta ez bakarrik jabetzari dagokionean, baizik eta alokairuari dagokionean ere, eta behar ditugun neurri konkretuak hori indartzera joango direnak. Ez bakarrik etxe bizitza eskaintza handitzea, baita ere etxe bizitzaren eskaintza egokitzea herritarren ahalmen ekonomikoeri. Eta uste dut hutsune horiek nabarmenak direla. Horre, aipatzen zuen seguruak, etxe bizitza, hezkuntza, osasuna, ala segurtasuna jo dutela lehentasun. Bat egiten duzue hauekin? Nik etxe bizitza da hezkuntza eta osasuna osakidetza, bai. Iruditzen indispensablia dela, eta COVID-an ostian esatezan ikasiko deu zerbaitetaz, eta osakidetza gero eta gaizki xo dijua alde horretan, eta uste dut hor benetan zentratu behar dela, etxe bizitzan, bai, Amaiak esan duan ez da soilik ze inbertzio, baizik eta ze montatakuak, babes ofizialeko etxe bizitza sozialak, alokairuak mugatzia, nik uste dut hor, egin biharreko lana badagoela, eta gero hezkuntzan ere, bai. Hezkuntzan ere utzunia doz, galantak eta behin-behinekotasuna kristona da, eta horrek hezkuntza sistema bat, eta azkenean nik uste dut 3 erro, herri bezala egiten gaituenak, hezkuntza eta osakidetza bai bintzat, funtzio publiko horretan, zer nolako funtzio publikoa nahi duen, eta etxe bizitza ere hainbeste ez privatizatzia, eta pixkat, funtzio publikotik ere tiratzia. Bai, nik aurretik ere botatzen nuen uste dudala 3 horiek direla indartu beharrekoak. Segurtasunarenak egia esan nahikotzuk eskatzen nau. Ez dut uste, eta azkenengo urteetan ikusi da non jartzen, zertan inbertitzen den, eta zer nolako garrantzia ematen zaio honi, eta honek herritarrengan nolako eragina duten, batez ere gazteengan, eta ikasleengan baita ere, eta azkenengo urteetan sekulako kriminalizazioa ematen ari da gazteremuan, eta azkenengo denboretan ikasle mugimenduan baita ere. Eta uste dut honek betikotzen duela egoera hori eta nahiko kezkagarria iruditzen zait. Hala ere, bai uste dut benetan indartzera joan behar garenak, eta hanek botatzen zuen aritik 3 horiek izan behar direla, bai osasungintza, hezkuntza eta etxe bizitza. Amaiak aipatu da horretik segurtasunana, aste honetan ikusi dugu elkorreok nolako apertura o nola iriki doan, beraien egunkariak gaur baina salduak analizi potente bat publikatu dugu, nola eraikitzen dian egin batian fake newsak edo behintzat agenda markatze hori, kriminalizatze hori, gero hein handi batek honek bueltia dakalako eta honek zilegitzen doalako, adibez lakuak 6,4 igotzia aurrekontua. Orduan biari elkarri laguntzen diotenak, gizartean agenda bat markatzen doanak, eta gero legitimatzeko igoera hau, eta uste dut, beste alor batzuk garrantzi gehiago euki beharko zeuela, eta aipatu da igoera hori, tranpasko igoera hori, benetako izan beharko zala. Hor, seguraski gehiago espero dezakegun egun garrantzitsuak nik uste haian izango direla, azaroak 3 eta 6 artean legebiltzarrean sailburuek emango dituzten azalpen horietara, beraien, orain artean aipatu dugu egunekoak, milioiak, gora berak, baina horre ez dakigu pixka bat konplexu ere izaten ezakite auspotutako albista dorengo edo tentu gehiago izan beharko genuke egun horiek itxoin arte? Nik uste jokua ontsi aztetala, interesantia bantxe aztetala, eta ikusiko da baitxa ere oposizioak zer esaten doan, atzo Peio Otxandianok ere botasoan, berak proposatutako etxe bizitza plana atzea bota dela, eta nik uste azalpenak emanen beharko jala. Eta hori, jokua ontsi azten da. Hain zuzen, Pello Otxandiano EH Bilduko bozeramaleak sare sozialen bidez, Lakuako gobernuari egotzi dio, aurrekontu proiektua aurkeztu horretik bildu ez izana, azaldu du EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari helarazitako proposamenek ez dutela erantzunik jaso, eta horietako bat ere bada, etxe bizitza publikoa sustatzeko funtsa sortzeko proposamena. Legebiltzarreko oposizio buruak ere gogora ekarri du, ekainak
10ean Noel de Anjou sailburuak alderdiekin elkartuko zirela iragarri zuela proiektua aurkeztu aurretik. Hemen unea. Nuestra postura siempre va a ser la de acordar, compartir. Nuestro talante siempre es el de intentar llegar al acuerdo y va a ser exactamente la misma. Nuestra actitud va a ser de escucha, de diálogo, de colaboración y bueno, a diferencia del año pasado, que efectivamente una vez aprobado el proyecto en el Consejo de Gobierno iniciamos las conversaciones con los grupos, pues en este caso nos sentaremos con los grupos políticos previamente al 28 de octubre en este caso. Pello Otxandianok kritikatu egin du gertatutako hori, aipatu du bere txioan, zehazki sinesgarritasuna eta zintzotasuna ezin bestekoa direla konfiantza politikoa eraikitzeko, eta Danjuri entzun diogu ekainak 6an esan zuena, hor pasaden urtean ez bezala aurretiaz hasiko zituztela etxeko lanak, harrapatu diogu. Baina da, betiko leloaren betiko leloa, Nik uste beti esaten deuela akordioetarako entzuteko prest dozela, baina uste pleno orokorrian ere aipatu gehien segun eta ze alderdi eta segun eta ze akordio, ez? Hauek entzun nahi duena da pesetik datorren onespena, eta horiekin aurrekontuak onartzia. Eta hau esatet, azken urtietako, bai Urkulluren gobernuakin ere, dalako egiteko modu bat, horrela izan dana. Eta izketan asko, baina gero egune iristen danean oposizioak beti esaten deu, kasu honetan Pello Otxandianok, ez dala eman ez, egoera hori. Eta adierazgarriak dira, proposamen konkretuak aurkezten diren bakoitzean, eta neurriak proposatzen diren bakoitzean, zeintzuk botatzen diren atzera, eta zeintzuk ez, zeinekin bilatzen den elkarlana, eta zeinekin ez, pizkatanik botatzen zuenetik. Orduan, bueno, kanpora begira ondo gelditzen da horrelako adierazpenak botatzea, baina gero momentua iristen denean, ikusten da zeinekin bilatzen den elkarlana. Esaten zenuen jokua hasi dela, eta hor pixkat ere jokua ere izaten da. Bueno, PSrekin, Eusko Alderdi Jeltzaleak, exekutiboa sustengatzen duten alderdiak, gehiengo nahi besteko hautetsi dauzkate aurrekontuak bideratu ahal izateko, baina bueno, beti dago kultura, ezakit kultura hori edo sustatu beharreko hori, horre parte hartzerena, horri buruz hitz egitenena, bilerak egiterena, negoziatzerena, ez dago zertan, baina gizarteak hori gizarteagatik egiten da gehiago aurrekontuengatik, baina edo. Ez esatezu, bilerak negoziatzea? Bilerak negoziaketa jakinikan gehiengoa daukala. Nahi izan ez gero, berez, bi gehiengoa dira, eta gehiengoa direnean, eraman dezakete, epe laburretan egin lanak, eta listo, badugu aurrekontu. Nik uste dela, esaten deuen hori, erakusteko egiten deuela, hau da, pixkat esateko, hau esateu, eta gaina, hein handi baten, segun eta zeinekin elkartasun hori bilatzeu, baina eskeko gora datorkit hori Pradalesek pleno orokorrian esan daku elkartasuna, empatia, eta da segun eta zeinekin. Eta segun eta ze alderdi da segun eta ze elkartekin bai. Pensionisten mugimendu ere ordo, erantzunik gabe, inolako horrekin ze elkartasun euki deu, ez empatia. Ez dugu euki, eta gainontzeko alderdiekin ere, esan daku azkenean negoziazio mai horretan edo presupuestuak adosteko une horretan, badakigu noa joten doan, eta hori EAJak ere ondo daki, eta PSek ere ondo daki. De hecho, hauteskunde askotan egintza joten da bien arteko binomioa. Bereek esateu ez, eta elkarri mokoka aritzen dira, baina gero erabaki potente bihar danean, bisak ondo elkartzen dira, badakielako horrek beraiei, alderdiari berari, ze favoretzen dion. Eta da, diot alderdiari berari, dalako alderdiai beira, eta ez, zuk esan dezu bezala gizartiai beira. Nik uste dudala justifikaziorako ariketa bat. Eta X helburu dituzte eta helburu horretara iristeko ziurtasuna izan badute, baina gero behar dute justifikatzea eta apur bat kanpora begira ere, eta irudia eta jendartean proiektatzen dutena izatea, elkarlanean sortutako aurrekontuak, akordioetarako prestutasuna dutela, irekitasun hori, elkarlanerako prest daudela,
Eta egiten dute horretatik, errelato oso bat sortzeko eta beraien helburuetara iristeko, justifikazioarik eta hori egiteko eta proiektatzen dutena izateko irudi asko zirekiago bat, baina gero eske gezurrak hankamotzak ditu. Eta kanpora begira naiz eta hori proiektatzera joan, egunerokotasunean ikusten da zeintzuk diren beraien asmoak eta ikusten da zein prestutasun duten eta zeinekin. Hori, diskurso hori zabaltzen dela baitxa ere udaletan egiteko modu ere, modu berdina da. Baina gero jendarteak ikusteu eta udala izan da, erakunde gertuenena ikusten da, esatetik eta egitera sekulako urratxa dagoela, eta zeinek egiten doan, benetan, elkarlaneako pausu hori eta zein egoten da hitzetan murgilduta orduan. Da, bai, beuren estilua da, eurak hori transmititzu biheue, ondo geratzeko, baina gero argido elkarlana segun eta zeinekin. Aipagai hau iragarri genuenean, atzo bertan, esan izuen, galdetuko genuela, zehatz-mehatz edo zehaztasun gehiagorekin zuen esku balego zeintzuk izango ziren lehentasunak. Aipatu duzu hezkuntza etxe bizitzala osasuna, baina baduzue nahi zehatzagoren bat edo zuen esku orrialde zuria egongo balitz, zer zehaztuko zenute? Etxe bizitzan parke publikoa onditzia, alkilerrak mugatzia, alkilerran presioa mugatzia, hori izango zen sekulako pausua, bai eremu tensionatuetan eta tensionatu esti, oain dio bintzat izen hori ez dakenetan. Ezin leikena da, adibidez, ni unibertsitate garaixan, pisuen alokairuak funtzionatzezoan, etxe bat zati lau bizilagun baldin baginan, eta oain askotan da logelan arabera, logela baldin bada ondixa geixo da, eta hor dake beti era aukeria, azkenian, lehen baldin bazan, 1.000 euroko alokairua zati lau, oain, segun eta ze logela dan, eta segun eta ze espazio dakan, hori pixkat igotzeko, eta nik uste dozela trampa batzuko sekulakoak, eta sekulako mina egiten dixuena gaztiai, eta alokairu ere bultzatzia, jendia, etxe jabei. Alokatzera bultzatzia, presio batzuetan, eta ez pixka mugatzia lur jabe handien aberazteko moduak. Aia? Konpartitzen dutanek diona, eta aurretik ere bota dut. Uste dut, etxe bizitzaren negozioarekin bukatu behar dugula, eta horretan jarri behar ditugula indar. Eta horretarako, niretzako premisa garrantzitsuena izan behar da, herritar orok izan behar duela aukera etxe bizitza duin bat izateko. Beraz, ez dela soilik etxe bizitza eskaintzan ditzea, dela gehiago, eta aurretik botatzen nuen. Egokitzea etxe bizitzaren eskaintza, herritar orok izan dezan aukera etxe bizitza izateko. Eta horretarako, eta EH Bilduk egin du proposamen bat nahiko konpartitzen dudana. Eta uste dut, eta hanek botatzen zuen bidetik, etxe bizitzaren, alokairuzko etxe bizitzaren parke publikoa indartu behar dela, eta helburua izan behar dela hori. Herritar ororentzako egokitzea etxe bizitza eskaintza, herritar ororen ahalmen ekonomikoen arabera. Hauek zehaztuta, goizeko 9:00 heldu dira, azken ordukoak nabarmendu beharra ditugu, eta horien artean dugu, Melissa urakanak aste artean, jozuela lurra Jamaikan, 5. kategoriako zikloi bilakatuta, 285 kilometro orduko haize boladak, euri jasak eta itsaskiak sortu ditu, eta uholdeak eta hondamendiak eragiteko arrisku handia dauka baita ere. Salva Badiola, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleak, hori da uhartearen hego-mendebaldetik sartu da Jamaikan. Melissa urakan hau 240.000 biztanle inguru argindarrik gabe utzi ditu, eta Kubara iristear da orain ekialdeko hegoaldeko kostalde horretara, 3. kategoriako urakana bihurtuta, baina hala ere izaera oso arriskutsua izaten jarraitzen du, Ameriketako Estatu Batuetako urakanen zentro nazionalaren arabera. 205 kilometro orduko euri eta haize ufada suntsitzaileak aurreikusten dira.
hauek nabarmenduta, baita ere egunaren nondik norakoak ezagutuko ditugu. Garazi Castaño, egunon? Egun ondan hori goizan goizetik aipatzekoak eta jarraitzekoak izango ditugu asteazken honetan. Alde batetik Jegoran galdutako 82 urteko gizonezkoaren bila jarraitzen dute Araban, gertutik jarraituko dugu auzia, ia berririk den bestalde, gaur espero da Iruñean unibertsitateko karpetan neska bati sexua erosoa egitea leporatutako 4 atxilotuak epaiaren aurretik pasatzea. Bestelakoetan, gaur hasiko da EHUko Donostiako eta Gasteizko kampusetan emigrazioa eta erbesteratzeak izenpeko 19. nazioarteko batzarra. EHUk eta 11 bidek antolatzen dute. Goizeko 10etan ekingo diote saioari Donostiako Carlos Santa Maria liburutegian Ibaetako kampusean. Oscar Alvarezek hartuko du lehenik hitza, de Euskadi a Miami pasando por Cuba en route 76 hitzaldiarekin. Ordu berean Iruñean desgaitasunen sektorean eta zarren egoitzen mobilizazio bateratua izango da, zainketen sektoreko lanitzarmenak eta baldintza duinak desblokeatzea eskatzeko. Labek deituta. Esteilasek beste elkarretaratze bat antolatu du Alaber Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutoaren aurrean irakasleen osasuna larriki kaltetzen ari diren sendagai bat salatzeko. Egun garrantzitsua izango da Jon Insausti jeltzalearentzat gaur hartuko baitu Eneko Goiaren lekukoa eta aurrerantzean bera izango da Donostiako alkate pleno berezia, goizeko 11:00 izango da eta bertan egingo da bozketa. Nazioartean, suetena gainetik pasa eta Gaza bombardatu eta palestinarrak hiltzen jarraitzen duen testu inguruan, geurean irakasleok palestinarekin egitasmoak agerraldia egingo du gaur, goizeko 11:00 Iruñean. Eta gogorakarriko dugu, atzo aurkeztu zuen lakoak 2026ko aurrekontu proposamena Gobernu Kontseiluaren bilkuraren ostean. Gaur urgentziazko agerraldia egingo dugu Jose Ramon Bengoetxea, EHUko errektoreak aurrekontu horien inguruko balorazioa egiteko. Berekin egongo dira Ixone Fernández Labastida, Arabako kampuseko errektore ordea, eta Estitxu Garai Bizkaiko errektore ordea. Eguerdiko 12 eta 4 izango da hori, baina horrekin batera eta apur bat lehenago, goizeko 11:00 Lab, Esteilas eta CGT sindikatuek elkarretaratzea egingo dute hain justu Gasteizen unibertsitate publikoaren defentsan. Halaber, hezkuntzako komisioa batuko da gaur goizean Gasteizko parlamentuan. EHUren inguruko hainbat puntu daude gai ordenan eta artean kanpusean agertzen ari diren margoketa batzuk. Arratsaldean 5:00 Labek Iruñeko udaleko aurreskoletan dituen ordezkariek prentsaurrekoa emango dute ikasturte hasiera honetan bizitzen ari diren egoera salatzeko. Salaketa eguna beraz gaurkoa pegi. Ados, guzti horiekin gelditzen gara, eskerrik asko Garazi. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazueraren bat? Beste istripu bat izan dugu gaur goizean, pegi hainbat ibilgailuren arteko istripua egonda Bilbo inguruan ere, BI 11 errepidean 5. kilometroan Enekurin Bilboko norantzan errei bat itxita dago eta horren ondorioz autopilaketak daude. Eguraldiari dagokionez esango dugu Euskal Herria lainotsu daukagula gaurkoan, 12 gradu une honetan Gasteizala Iruñan, 15 gradu Maulen, 16 gradu Donibane Garazin, 17 gradu Baionan eta Donostiala Bilbon 18 gradu. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Eguraldi nahasiagoa izango dugu asteazken honetan. Goizean hodei dezente agertuko da zeruan, baina beti ere hodei hauek trinkoagoak izango dira lurraldearen barnealdean eta ekialdean. Gainera bertan, bereziki Nafarroan euri zaparradatxoren bat edo beste izango da. Ez erandirik ezala ere eta goizean zehar denean ateri geratuko da. Eta eguerdi alderako ostarte batzuk ere nagusituko dira. Arratsaldeko lehen orduak argiagoak izango dira, ostarteak gehiago ikusiko dira. Azken orduetan mendebaldetik barna berriz ere zerua estali egingo da. Eta euri zaparradatxo batzuk izango dira eta oraingo honetan azken orduetan euria ugarixeagoa izango da Kantabriar isurialdean. Hego haizea nagusituko dugu egun guztian zehar, tarteka bizi ibiliko da, azken orduetan kostaldean ipar-mendebaldera egingo du, temperatura maksimoak nabarmen gora egingo dute, 7 eta 16 gradu bitartean arrendituko dira, maksimoetan aldiz ez da aldaketa handirik espero, Kantabriar isurialdean 19 eta 23 gradu bitartean arrendituko dira, eta ego isurialdean aldiz 17 eta 20 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantabriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Informazioaren aria. Zelai talasoterapia. Ura, 33 gradutan duen zirkuitu termala. Itzurungo hondartzatik zuzenean hartuta. Egunero zabalik. Gosaltzeko aukera, aldez aurretik enkargatuta. Plan ezin hobea, ingurune natural eta eder batean. Erreserbak 943 5-1-00 telefonoan edo irubebikoitz.talasoterapiazelai.com webgunean.
Euskotrenek jakinarazten du. Benetako lurruntren batean bidaiatu nahi duzu, zatoz Azpeitiko Euskotren Museora. Irterak larunbat, igande eta jaiegunetan astelenetan izan ezik. Gozatu familian bidaia astezin batez. Informazio gehiago museo.euskotren.eus. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, erresistentzia istorioen zinemaldia. Dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago ariak.hernani.eus. Hernaniko udala. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 eta 9:00 hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren aria saioan, analisi mailan, gaurkoan, Ane Urkiri eta Amaia Arbeorekin, eta azken ordukoetatik eta gaurko aurre ikuspenetatik atentzia deitu digu Jose Ramon Bengoetxeak gaurkoan agerraldia burutuko duela, seguru aski, azken orduko agerraldia da, aurrekontuei loturikoa, eta batzo, albiste eman genuen, Euskal Herriko Unibertsitateak 607 milioi euroetan finkatu duela bere aurrekontu beharrak ondorengo urteerako. Legebiltzarreko alderdiekin izandako elkarrizketa ronda batean nabarmendu dute errektoretzako kidek, biziraupena ezin dela helburu izan unibertsitate publikoarentzat, eta atzoko albiste daukagu, aurrekontu 2025 urteko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu horietan, unibertsitateari dagokion igoera 6,6koa dela. Nabarmentzekoa baita ere, arlo honetan inoiz izan den aurrekonturik altuena badela, baina igoera egon arren ez da heltzen Euskal Herriko Unibertsitateak eskatutako 607 milioi euroko aurrekontutara. Eta seguru aski horrera sartu beharko dira, 6,6ko goraka horretan ere, sartu behar dira Pasailaren kontuak, bestelako Euskal Herriko Unibertsitatetik kanpo dauden bestelako kontuak, gainontzeko unibertsitatei ere ematen zaizkien laguntzak, pentsa aurrekusi daitekena, da horre gaurkoan, Bengoetxea akaso kexu entzungo dugula? Urgentziazko deialdia konbokauta, zerbait kritikatzeko, kezkaren bat agertzeko izango dela, eta hemen datorre elkarlana ez, egisa da igoera bat badauala, igoera hori ze modutan banatzen da ere aztertu beharko da, eta gero kontutan hartu behar da, uste detela EHUk esfortzu bat egin doala, Israelekin harremanak apurtzeko horrek ekarri diola irabazi batzuk irabazteari ustea, eta horrek ere baldintzatzeu EHUren beraren aurrekontu ere bai, orduan, kalkulo horien arabera EHUk esan zuen 607 milioi bihar zoala, nik uste dut datuak akaso gehiago zehaztuko dituela, o behintzat jakin baldin badaki ikusiko doala zer gabezia dauan aurrekontu hauetan, eta bai tentuz jarraitzeko agerraldia izango da, bai nik uste zehaztapen gehiago egongo dialako, eta hein handi baten lehen aipatzen ginun elkarlanerako espazio hori, akaso ere ez baian egongo dalako, lehen aipatzen ginun elkarlanerako, empatia, diskurso hori erabiltzen doala lakuako gobernuak, baina, igual hemen beste adibide bat ere edo Jose Bengoetxeak azalduko doana, ikusiko da. Uste dut, hezkuntza lehentasunezkoa izan behar dela, uste dudalako, dala gure herria eraikitzeko klabe garrantzitsuenetariko bat. Eta gure herriaren etorkizuna bermatuko duena hezkuntza izango da. Bertatik aterako dira gazteak formatuak, bertan heziko dira Euskal Herriko gazteak, eta larria iruditzen zait, uste dudalako naiz eta igoera bat egon den, uste dut igoera hori ez dela nahikoa izan, eta horre klabe bat bada, ez dela bizirautekoa izan behar, gehiago hezkuntza indartzera joan behar garela eta unibertsitate publikoa indartzera joan behar garela.
Orduan uste dut, gaur egingo dituzten adierazpenak eta adierazpenen nondik norakoak horiek izango direla. Eta apur batanek ere botatzen zuenetik ikusteko dago hemen honek zein ondorio izango dituen eta zein garapen izango duen. Gaurkoan, Joxerra Bengoetxea, Arabako kampusean, eguerdiko 12 eta 4 Aipatu dugu etxe bizitza, hezkuntza oraintxe bertan ere, eta ondorengo minutuetan osasungintza kontuetan murgildu beharra dugu. Mutuak stop gaixotasun arrunten artapena mutualitaten esku ez uzteko kanpaina hasi berri dute. ELA, SK, Steilas, USO, CGT eta CNT sindikatuek osasun publikoaren aldeko plataformekin batera. Eta gehiago jakiteko gurekin da, osasun publikoaren aldeko plataformetako Mireia Saiz, egunon? Egunon. Beno, jakine dugu, nolakoak dira administrazioek mutuekin sinat ditzaketen akordio horiek? Oso arriskutsuak osasungintza publikorako, ezta? Osasungintza publikoa desegiteko eta privatizatzeko beste bide bat da, eta oso arriskutsua da guztion osasunarentzat, ezta? Edo gutxienez osasun eskubide hori bermatuta izateko. Horre, akordio horien bitartez, ospitale publikora joan beharran, ez dakit, ze joan barko du langileak mutuaren ospitaletara? Bai, egin nahi dutena da, nolabait, langileen gaixotasun arrutak mutualitateetara bideratzea, ezta? Eta honek ondorio oso larriak dakartza. Hori osasun eskubidea asistentzia bermatuta izan gabe izatea, eta denok dakigu nola mutuek enpresa elkarteak direla, eta haien interesak ez direla osasuna lehenestea, baizik eta errekuperazioa eta berriro lanera bueltatzea. Alta mediko goiztiarrak ematen dituzte, tratamendu agresiboak, eta honek ondorioak ditu pazienteen osasunean, ezta langileen osasunean eta denon osasunean. Ez dago ere jarraikotasun asistentziala, dako bermerik, badaude hor oso ondorio larriak, eta batez ere, eta garrantzitsuena dena dala osasun publikoaren privatizazio eskutu bat dela, ezta? Gure finantzaketa parte handi batek mutualitateen eskuetan geratuko litzateke. Eta hor, aipatzen duzunean langileen gaixotasun arruntak, ze motatako gaixotasunak lan istripoi dagozkienak, edota egunerokotasuneko kontuak? Momentuz, hasi nahi dira jatorri traumatologikoko gaixotasun arruntekin. Baina honek handitu daiteke eta gaixotasun arrunt guztiak, langileen gaixotasun arrunt guztiak mutualitateen eskuetan ustea. Horregatik hain garrantzitsua da kanpaina honi hori bizibilitatea ematea eta gizarte guztiaren eskuetan izatea, ezta? Honek guztion gaineko eragina izango duelako. Hor, dagoeneko aurrekariak daude, esaterako Katalunia edota Asturias eta beste autonomia erkidego batzuetan sinatuak daude akordioak. Jakin duzue hauen ondorioak nolakoak diren? Badakigu kalitate asistentziala beherantz doala eta sistema sanitario publiko horiek desmantelatze eta desegite prozesu batean murgilduta daudela eta, azkenean nolabaiteko deterioro bat dela batez ere asistentzia kalitatean eta osasun eskubideetan. Eta akordio horiek sinatzeko ere baita horre balekoa, eman dute Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek edota COE edota CEPIME patronalek, ez dakit, deigarria egin dezake zuen kexa entzun da, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek akordio hauek babestu izana, beraiek zer aldarrikatzen dute, zein izan daiteke beraien motivazioa?
Bueno, ez dakigu zein den beren motivazioa, ezta, baina gu pentsatzen duguna da honek gizarte osoaren kalterako dela, langileen kalterako dela eta osasun sistema publikoaren kalterako dela. Orduan arbuiatzen dugu negoziazio hori eta hitzarmenak sinatzearen akordio hori arbuiatzeko exigentzia daukagu. Hor baita ere, Nafarroan dagoeneko akordia sinatu ez, baino lehenbiziko lan batzuk akordio hori garatzeko asmoa behintzat Nafarroko gobernuak iragarri zuen, hau 2025 urteko ekaineko albistea da. Ze punturaino daude kontuak Nafarroan? Bai, kanpaina hau ere Nafarroan garatuko da, Hego Euskal Herri osoan, eta, ateak zabalik daude, ezta, bai Nafarroako gobernuaren partetik, bai Eusko Jaurlaritzaren partetik, ez dituzte ateak itzi honelako hitzarmenak sinatzeari, eta hau oso arriskutsua da. Orduan, bai Nafarroan lehenengo pausuak ematen ari dira, lehenengo eta behin iragartzen horrelako pentsaera dagoela, pentsatuko dutela, eta horregatik hain garrantzitsua da kanpainarekin aurrera egitea eta honek bizibilizatzea. Horre ikusita, mutuek badituzte beraien medikuak, osasun publikoan bezala, mutuek ere badauzkate interesak, ez dakit, mutuetako medikuek azkenan nola egiten dute lan, mutuaren aginduen menpe eta beraien irizpide profesionalak alboratuz, horre bajen kasua eta alten kasua aipatzen zenuen? Hala da, mutuak gogorarazi behar dugu ez direla neutroak, ez da, baizik eta interese pribatuen alde mugitzen direla, negozio bat dela, mutua negozio bat dela, eta haien interes propioak lehenestuko dituztela langileen baliabideen gainetik, ezta. Orduan, laneko jatorriko duten patologiak gero ere bideratu aldira osasun publikora, lesio askoen izaera lanekoa izan da eskutatzen dituzte eta sistema publikora bideratzen dituzte, eta honek gogorarazi nahi dugu Osakidetza eta osasun bidea Nafarroan gainkargatzen dituztela, eta mutuen erantzukizunak alboratzen direla, ezta? Orduan, azkenean langileen babesa osasunaren inguruan ahultzen da. Eta hori da realitate bat. Mutua ez du bere funtzio nagusia osasuna lehenestea, baizik eta langileak berriro lanera bueltatzea eta altzak izatea osasunaren gainetik. Horre, aipatuzu gainkargatu egiten direla zerbitzu publikoak mutuekin, nola egiten da hori? Azken finean mutuak finantzatzen dituzte gizarte segurantza finantzatzen ditu mutuak, eta mutuak azkenean larriak diren kasuak berriro ere bideratzen dituzte sistema publikora. Azkenean haien responsabilitateak saihesten dituzte nolabait, ezta, eta oraindik ere mutuak izaten dituzten arazoak oso ezagunak dira langileen artean, ezta. Orduan hau handitzeko arriskua dago. Jakin nahi dugu ere, nolakoa izan beharra duen sindikatuekin batera gauzatuko duzuen kanpaina, zer aurreikusi dezakegu? Bai, begira, hau oso garrantzitsua da, gehiengo sindikala eta osasun publikoaren aldeko herri plataformak kanpaina baterotua egingo dugu, gaia oso importantea delako, eta kanpainaren inguruan hainbat ekintza burutuko ditugu, enpresa batzordetan, langileen ordezkeritzetan mozioak aurkeztuko ditugu, Hego Euskal Herriko parlamentuetan aurkeztuko
aurkeztuko dugu kanpaina eta herritarrak sentsibilizatzeko eta mobilizatzeko kanpainak ere martxan jarriko ditugu eta ere egiten dugu nolabaiteko deia medikuei kasu traumatologikoak mutuetara ez bideratzeko, ezta? Orduan gu pentsatzen duguna osasuna ez dela merkantzia bat, mutuek ezin dutela gure gorputzen gainean erabaki eta osasun publikoa unibertsala, bidezkoa eta interes enpresarialetatik libre izan behar dela, ezta? Horregatik kanpainaren garrantzia. Eta ezakit aukera izan ote duzuen alderdi politikoekin honi buruz hitz egiten hasteko, zer diote? Bueno, hurrengo asteetan hitz egingo dugu ere alderdi politikoekin eta depende zein den haien erantzuna ere mobilizazioak kaleetan martxan jarriko ditugu. Erantzunaren zain egongo gara, alderdi politikoen erantzunaren zain. Badi egon beharko dugu, mila esker goiz honetan gurean izateatik, Mireia Saiz, osasun publikoaren aldeko plataformetako kidea, nahi duzun arte? Bale, zuei ahotsa emateagatik eskerrik asko. Realitate latza eta ederki azaldua proposatu diguna Saizek, aipatu du, mutuak ez dira neutroak, noski? Neutroak ez dire badire, horre zer gertatzen da langilearen osasunarekin, eta pixkat ere kezkarako eman dezake, noren eskuari gara uzten gure osasuna, Amaia? Nik hor, Mireiak bota duenetik bi kontu azpimarratuko nituzke. Alde batetik, honek osasungintza pribatua finantzatzeko helburua duela. Eta beste alde batetik, honek ere erantzuten diola helburu bati eta berak ere botatzen zuen, ezta? Langileak bertara bideratzen dira, langile hauek ahalik eta arinen lanera itzultzeko, beraz, errastasunak eskaintzen dizkiete enpreseri, alde batetik bai bajak ematerako momentuan zailtasun handiagoak jartzeko, altak behar baino goizago emateko, eta pizkat indartzen du logika bat langilearen eskubideak urratzearena eta ahalik eta operatiboen bihurtzearena eta ahalik eta arinen lanera itzultzearena langileak. Eta gainera, iruditzen zait, nahiko azpimarragarria botatzen zuen Mireiak, ezta? Kasu larrienak diren momentuetan, kasu hauek bideratzen direla osasungintza publikora. Beraz, gainera, proposamen honek ez du ahalmenik deskongestionatzeko osasungintza publikoa ere. Naiz eta kasu batzuk bideratzen diren osasungintza pribatutik eta mutuen bitartez, kasu larriak direnean bideratzen badira osasungintza publikora, honek ekartzen du kongestioa ere handiagoa izatea. Beraz, iruditzen zait, nahiko utxune dituela eta nahiko kezkagarria dela honen atzean zeintzuk diren dauden helburuak. Bai, deskongestionatzeko horretan nik uste dakala bi alderdi. Alde batetik, baina iruditzezat dela intentzioa eta irakurri dut behintzat Katalunian duela hilabete batzuk sinatu zen akordio hau, dala lista de espera batzuk deskongestionatzeko, baina gero Amaiak esan duan bezala egoera larriak ematen dianean lan istripu baten, egoera larri horiek kudeatzeko gaitasunik ez daken mutuak, hau da ez da inbertzioik, bertan lan istripu hauek kudeatzeko eta hauek juten dira osasun publikora. Eta eskerrak osasun publikoak baidakan baliabide batzuk, kasu honetan, akaso, baliabide humanoak hobetu, humanoan nahetezan, hauen baldintzak hobetu biharko ziania, baina eskerrak osakidetzak dauan, egoera larrienak hor aldiala hartatu. Baina, esan duana, batetik deskongestionatzen zu, baina beste alde batetik itxaronaldi horrek edo lan karga hori ez dezu murrizten. Orduan, eta honek gogoratzen dit, eta berriz nijua leku berdina, pleno orokorrea, esaten zeuenian, osakidetzakin, osasun publikoarekin lortu zeuela, azken urtean aktibatutako osasungintza hobetzeko mahai horretatik, itxaronaldi zerrenda horiek murriztea, askotan aipatu zuan, nabarmendu zuan bintzat Pradalesek, baina horiek zela murriztuko zu. Bide honetatik jongo zea murrizten? Eta hori da, benetan plana. Eta ez da, lehen esan deuna, osasungintza baldin bado kriston itxaron zerrenda, ez da hobeto hori reforzatzia
atzeko atetik beste gaixotasun arrunt horiek eta aipatzen da, eta irakurri dut Asturias eta Katalunian eta Balear Irletan kasu traumatologikoak izan diala belauna, esorbalda eta bizkarreko arazuak. Gehien bat, adibide horiek behintzat ipitze zeuen, hartatzeko aukera mutuen bitartez. Badakigu, ni behintzat ze itxaron zerrenda dagoan belaunetik operatzeko. Eta zen nahi zuen, mendik bideratu, baina gero operazio hori zela mutuak ez dakan baliabidek berriz gizarte osasungintza publikora joan urruztet. Dola, gauza batetik hobetu, baina bestetik okertzeko bide bat, eta gero ere bihurtzen da privatizazio eredu bat, ez? Lanadakan horri emango jot, sinistuko jot, errastasun posible bat nahuale ematen, hau da, itxaron zerrenda hori ez dualea pasatu bihar nahi baldin badeu, mutuak dakala eskura ere, izuditzeza diskurso hori oso peligroso dela eta oso estatu batuetako eredua dela. Deigarriare izan daitekena da, ikusita errealitate hori zein den, nola akordio horietan, bere interesa iragarri duten Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek, zein izan daiteke, beraientzako galdera da, baina zein izan daiteke beraien motivazioa zuen estetan? Ez dakit, baina bai da hori, estatu espainol guztira edatu nahi dan eredu bat, ez dakit, eta iruditzeza dela, lehen esan deuna, mutualidadea gizarte segurantzaren bitartez itartzeko, hau da, finantzatzeko eredu bat. Iruditzezat, ein handi baten, mutualidadeak beraien lana egin beharko zeuela, o behintzat existitzeian momentuan einen beharko zeuela, baina iruditzezat hor dabala olako utzune bat, eta beraien funtzionamenduan dabala deskonfiantza bat, esgozena, enezaten esgoz, osasun gintza esgoz indartzen, mutuak egin beharreko lan esgoz indartzen, baina hein handi baten bien arteko elkarlana nahi da sustatu, berez, osasun gintza hobetzeko izenean, nire zalantza dakat, eta hori, estatu espainolea edatu nahi dan zehose da, Asturias, Katalunian da Balear Irletan eginda, ez dakit, honek ze ekarriko dan. Bai, eta inkluso azpimarratzekoa zergaitik existitzen diren, ez? Eta existitzen dira utxune batetik, eta ahulgune batzuetatik. Eta ahulgune horietatik existitzen dira, eta gainera ahulgune horrek egiten dituzte handiagoak. Eta apur bat botatzen genuena aurretik, ez? Kasu batzuk bideratzen ditugu hauetatik, eta finantzatzen dugu osasungintza pribatua finantzatzeak ekartzen du osasungintza publikoa ez dugula finantzatuko eta jarraituko dugula utxune horiek areagotzen, eta gainera ekartzen du naiz eta helburua den osasungintza indartzea eta bien arteko elkarlan bat bilatzea, azkenean amaitzen duena ordaintzen eta kaltetzen izaten dela osasungintza publikoa bera. Nahiko kezkagarria. Goizeko 9:30 heldu garela ere, salto egin behar dugu ondorengo aipageira, izan ere Lakuako gobernuak azalpenak eskatu dizkio Jose Antonio Jainaga Sidenorreko presidenteari, Israelgo industria militarrari ustez altzairua legez kanpo saltzeagatik Auzitegi Nazionalak inputatu duela jakin ostean. Ziurtatu dute zorrotzak izango direla enpresariarekin, baina zurrak ere epaiketa paralelorik egin gabe. Bien bitartean Talgoren operazioak aurrera jarraituko duela ere ziurtatu du lehendakaritzak. Guretzako bi prozesu guztiz desberdinak dira, bata Talgoko operazioa eta bestea da Audientzia Nazionalak irekita daukan prozesua, eta guk Talgoko operazioan sinisten dugu, herri proiektu badelako. Maria Ubarretxenak adierazi du egin beharreko lehen gauza dela Jainagarekiko ikerketa judiziala eta Talko erosteko operazioa bereiztea, ez baitute zer ikusirik. Bi aferak ezberdintzea hala ere, zail suertatzen da Talgo berenganatzeko operazioa Sidenorren jabearen apostu pertsonal bezala hartu izan delako, Lakuako gobernuak, BBKak eta Kutxak ere bat egin duten arren operazioarekin, baina Lakuako bozera mailarentzat Talgorena galdu ezin den aukera bat da herrialdearen industriarentzat. Gure industria hemen errotzen duelako, lanpostu asko daudelako jokoan, eta guretzako herri proiektu estrategiko eta garrantzitsua delako. Eta hortaz, guk egindako apustua babesten dugu eta mantendu egiten dugu.
Kontuan hartu behar da, Auzitegi Nazionalak ez diola edozein delitu egozten euskal enpresariari. Francisco de Jorge Auzitegi Nazionaleko epaileak kontrabandoa eta gizartearen aurkako delitu batean edo genozidioan konplizitateaz aritzea egozten dio Jainagari. Ubarretxenak aurreratu du azalpenak eskatu eta zorrotz izango direla, baina inor aldez aurretik epaitu gabe. Komunikabideen bitartez izan ginen jakitun pasadan ostiralean eta Jainaga jaunarekin jarri ginen harremanetan esplikazioak eskatzeko eta bera prest agertu da esplikazioak emateko bai gobernuari bai eta audientzia nazionalari badakigu bera prestatzen ari dela, bera defentsa bera taldearekin eta hortaz errespetuz jokatuko dugu prozesuarekiko eta ez dugu ez da ere bitartean eta Jainaga jauna entzun aurretik ez dugu epaiketa paralelorik egingo. Hortxe, atzokoa Maria Ubarretxena sailburuak esandakoak eta zakit barrabeskeriarako ematen duen, baina burura torri zaidana da askotan, nola esaten den sexu eraso kasuetan implikatuak dauden musikarietan aipatzen dela obra eta pertsona banatu behar direla, pixkat ezakit, itxusia da alderaketa, baina burura tortzen zaidana hori da. Botere asko dakala, Jainagak, eta adibide bat Algoren proiektua. Uste dut Talgo bere horretan mantentzia eta esfortzu bat egitea hemen gelditzeko eta beharrezkoa dela, kontua da noren bitartez, baina egisa da bai, nork aldeu horrelako gauza bat egin, ziden horreko buruak kapaz da, transparentzia prozesu guzti hori saltatu eta Israelekin negozioak egiteko. Bada, beti boteretsua beti dira trampetan ibiltzen dianak, boteretsuekin harremanak egiteak azkenian zuere kaltetu alzaitu, gobernuai bezala. Gobernuak ezakixala esateu, segurazki ez, nik uste horrelako pertsonak gai diala esandakua, transparentzia prozesu guztia saltatu eta bere barrabeskeria hori aurrera eramateko, orain erantzunak atea biharko etxu, baina bai da betikua, honekin kaltetzia ere Talgoren proiektua eta Talgok sortu aldoan lana, eta iruditzat oso kasu komplikatua edo behintzat agian ere pixkatez jakintasunetik baina Araban lan gatazketan eta azken aldiko enpresa itxierekin eta guztete garai zaiak diala eta honekin behintzat algo mantentzia, lanpostu batzu mantentzia, izan albiste ona, baina betikoa arriskutan sartzezea, hemengo boteretsuak ere badialako bereien interesei begira daudenak eta kasu honetan horrelako akordio batzuk egitea Israel bezalako estatu batekin. Eskerrak, Kataluniako herritar batzu jabetu zian eta denuntzia bat ipin izan, eta uste dut horre herri ekimenak goraipatu behar diala, eta behintzat zerbaitetarako balio deuela, eta orain, esan dakua, Ubarretxenak ere esan dugu, audientzia baten aurrian erantzun beharko dugu, eta ikusiko dia ze kalte ordain eramaten doan Jainagak. Niretzako aipagarria da hemen, eta aurretik beste momentu batzuetan ere hitz egin izan dugu honetaz, eta da errelatoaren arma eta markogintzarena. Eta zelako gaitasuna duten, eta askotan izaten da herriak gardentasuna eskatzen dutenaren izenean, eta apur bat transparentzia hori transmititzeko izenean, errelatoak kokatzeko eta markoak kokatzeko nahi duten tokian. Eta pixka bat erabiltzen dute hori arma gisa, informazio pila bat bidaltzeko herritarrei, eta adierazpen pila bat egiteko, eta inkluso batzuetan guztiz konkretizatu gabe, eta oso adierazpen irekiak egiten, baina adierazpen volumen handiarekin, eta erabiltzen dute hori arma bezala. Eskutatu nahi dutena eskutatzeko, eta errelatoak kokatzeko eta errelato bat edatzeko herritarren artean. Eta hor sortzen da guda bezalako bat, errelatoen artekoa, eta hor herritar hori asko kostatzen zaigu,
benetan markoa kokatzea kokatu behar dugun tokian, eta pertsibitzea, eta behar dugu gardentasun hori noski, baina pertsibitzea benetan zer den gertatzen ari dena. Eta uste dut kasu honetan berriro ere direla hori gertatzen, eta hori ari direla erabiltzen arma gisa. Horre gertatzen ari dena ere bada, zehazki urri erdikaldeko albiste bat, ABC egunkariarena, horre talgo operazioan aurreikusitakoa baino gehiago luzatzen ari dela, horre eskatu nahi dute SEPI, Espainiar Estatuko enpresa edota dirua enpresetan inbertitzen duen administrazio publiko bati, 108 hori jar dezala talgo eskuratu alizateko, baina Sánchezen gobernuak trukean ere administrazio kontseiluan eskatu du xerleku bat, lakuak finkatuz funtsaren bitartez izango duenarekin bezala, bete-betean sartu da bere, ez dakit nahiko luzatzen ari den kontua dau. Eta egoera oso larria da, azken urtean behintzat, albistetan asko aipatu ditugu enpresen itxiera, kaleratzeak, gaina, kasu honetan zonalde baten kokatuta, zonalde baten ekonomian garrantzitsu dian enpresak ez, eta nola globalizazioak ere eraman doan egoera honetara, eta gero lehen egin gabe utzitako beharrak, nola jausten dian gobernuan esku, eta gobernuak dakan desgaitasuna horiei erantzuna emateko. Eta hau da beste adibide bat, beste itxiera bat, eta enpresa hemen ez gelditzia, nik uste porrota izan leikela, horretarako uste gobernuak esku hartu behar zoala ez, eta betiko, enpresari handien esku jartzen dianian proiektuak betidak albo kaltiak. Eta, ez dakit, irutzezat oso egoera zailan dagoela guztia, talgo, eta beste enpresa batzuko bai. Uste dut, hor esku hartze bat egon behar dela, eta uste dut, eta apur bat anek botatzen zuen ariteke, aurretik ere egon behar zela, eta gobernuak izan behar zuela gaitasuna horri erantzuteko, eta orain, kezkagarria iruditzen zait horren beste luzatzen egotea, eta behar dugu benetan bermeak izan, eta esku hartze oso bat honen gainean, ikusi beharko duguna. Aurrera ere egin beharra dugu, eta besteak beste aipatuko dugu, zehazki Iberdrolaren kontuen berri ere izan dugula, aurre ikusten da enpresa bizkaitarrak errekorreko irabaziak izango dituela 2025 urtean, 5.307 milioi euroko mozkinak izan dituelako iraila bitartean. Konpainiak 2025erako helburuak hobetuko dituela iragarri du, eta 2024ko mozkin garbi doituarekiko bi ditugu handitzea, bi digitu handitzea aurre ikusten du horrela. Iberdrolak ekitaldi osorako doitutako mozkin garbiaren aurre ikuspena 6.600 milioi eurotan finkatu du. Emaitza garbia 600 eta 6.020 milioi eurotik gorakoa izango da Ameriketako Estatu Batuetako saren iraganeko kostuengatik kobratutako 389 milioi euroak kontuan hartu gabe. Akziodunen ordainsariari dagokionez, taldeak dibidendu errekorra iragarri du. 0,25 euro akzioko iaz baino 8,2 gehiago. Dibidendu horri osagarri bat gehituko zaio akziodunen urrengo batzar nagusian onartu beharko dena eta 2026ko 3. hiruhilekoan ordainduko dena. Goiz honetako gara egunkariko editorialare honi lotua daukagu, eta aipatzen da, bertan bestak beste zer nolako dependentziare izan dezakegun halako enpresekiko, non gure bizitzaren edota sistema beraren etena ekar dezaken, horren adibide ere badaukagu, apirilean izan zen itzalaldi hori, zakit nola ikusten duzue afera hau? Beti irabazten dozela, ez? Beti urtero dia albiste, baina urtero dia albiste irabaziak egiten deuelako, eta irabazia beti herritarrei esker, o herritarrekiko, herritarrei esker. Eta
Eta uste editorialian ondo azaltzen dela, ez? Kontu bada sistema energetiko bat beharrezkoa dela, baina hauekea sistema energetikoa nola ulertzen deuen, ez? Ulertzen deuen gizarteai zerbitzu bat emateko, ulertzen deuen beraien kapitala handitzeko. Eta beraien kapitala handitzeko edo zertarako prest doz, inkluso doz egiten kanpaina bat zentral nuklearrak ez ixteko edo mantentzeko. Orduan, ordo betiko eztabaida eta gero apirileko itzalaldi hori, duela hilabete batzuk ere egon zan albiste bat, akaso beste itzalaldiren bat ez dela deskartatzen. Ez, eta, bueno, nik uste dut hauek galtzen sekula ez diala ertengo, zuk aipatuzun bezala sekulako menpekotasuna dako haulako, enpresa handi hauekiko. Eta horre, bueno, hori beraiek ere badakite eta aprobetxatu egiten dira. Eta gaina ez da gitxe, aipatzen dugu ez, 2008ko alderaketakin ez dela horren besteko askuntza, baina ikusten dezu zenbakixak eta da, ez hobe da ez esatia, porque da pixkat lotzagarrixa ez, zenbat irabazten deuen, eta hori urtez urte diala albiztia irabaztiarren. Eta uste dut, 2024arekin konparatuta ez dela horren besteko askuntza, baina urteak daramatzagunean, iristen denean ikasturte bukaera, beti notizia berdinarekin, eta beti berdinaren inguruan hitz egiten, eta beti da ikasturtez ikasturte irabaziak igotzen dituztela. Eta uste dut dela zirkulo bizioso bat bezalakoa, ez? Eta hor daudela kontu ezberdinak. Alde batetik, irabazi hauek lortzen dituztela herritarren kontura. Eta beraiek badakite zein den beraien kokalekua, badakite zein den duten botere guztia, eta jartzen dute makinaria guztia martxan irabazi horiek handitzeko eta jarraitzeko irabaziak lortzen herritarren kontura. Baina dugu sistema oso bat gainera duela kriston dependentzia enpresa honekiko. Orduan, oso zaila da bukatzea zirkulo horrekin, eta beraiek hori jakin badakite. Eta horregaitik jarraitzen dugu ikasturtez ikasturte beti berri berdina jasotzen. Garmendu bihar Iberdrola ere bihurtu dela, akaso Euskal Herriko enpresa nabarmenetako bat sport washing hori ere sustatzen. Bezle asko daka kirolian, batez ere emakumezkoen kirolian, horrek pixkat min geixo etxeit, porque gisa da Iberdrola jarritako diruari esker, baldintzako hobetu aldiala emakumeen kirolean, eta hori da, bueno, aipatzen ginen beste, Arabia Saudi egiten ari den sport washing, o Israel bere egiten ari den sport washing, Iberdrola berdina ari da egiten, dakan dirutza hori, dirutzaren zati txiki bat sustatzen deu, berak ulertzen duen funtzio sozial horretan, eta horrekin garbitzen deu bere irudia, eta bitartian, herritarren kontura, do egiten sekulako aberastasuna, baloratu gabe ze energia mota gizartearentzat izan leiken egokia, gizartea eta ingurumerarentzat. Albiste honek ere lotura handia izan dezake, zehazki irabazi handiak dituzten enpresentzako ezoiko zergarekin, horre albiste bat topatu dut, boz populikoa, eta hemen aipatzen da zehazki, enpresa honek, Iberdrolak, 400 milioi euroko aurrekontu ere jarri zuela, abokatuak martxan jarri eta zerga honi aurre egin ahal izateko, eta, bueno, pixkat ere, pentsatu beharko da edo agian eskatu beharko litzaieke, bueno, jakinikan zure bezeroak herriari errotuak daudela, zu gero zer nolako atxikimendu daukazu herriarekiko? Hori, segun eta ze irabazi asko baldin badakazu, baina gero hori herrira bueltatzen badezu, pues ondo, baina zure irabazien ehuneko handi bat baldin bado bideratuta zerga hori gutxitzeko abokatua kontratatzea, baina, ordo, eta nik uste dut editorialian ondo azaltzen dela, enpresa hauek zer nahi deuen egin da, aberastu, herritarren kontura, eta gero gaina hori inbertitxu,
beraientzat onuragarri dana, eta normalian beraientzat onuragarri dana herritarrentzat kalteako da. Orduan do, Eta gainera horrek adierazten du duten boterea. Eta boterea niretzako bi kontuk ematen dizute. Alde batetik, gaitasun ekonomikoak eta botere ekonomikoak, eta argi dago hori izan badutela. Eta gero izan dezakezu botere soziala edo izango litzatekena, ez? Eta babes sozial bat jasotzea. Ez herritarren aldetik, sino gehiago. Zure jarduteko dinamika hori denean, eta jasotzen dituzun, eta jartzen dizkizuten neurriak minimoak direnean, eta jasotzen duzun babesa, bai gobernuen aldetik, handia denean horrek ematen dizu sekulako boterea. Eta horrelako kasuetan daukazu impunitate guztia, adibidez, abokatuetan dirutza hori inbertitzeko, zure etekin ekonomikoak eta beraz, zure botere hori ere handitzen jarraitzeko. 2 minutu goizeko bederatziak 10 gutxi izan daitezen, barkatu. Wikipedia erabiltzen duzu? Bai. Orain alternatiba deigarri bat ere badago. Grokipedia? Elon Musken Wikipedia, zehazki aurre egin nahi omen dio magnateak Wikipediari, eta 24 ordutan inteligentzia artifizialaren bitartez sortutako 900.000 definizio sortu dituzte, jada. Zehazki, Elon Muskek salatzen du, Wikipedia ezker muturreko aktivisten kontrolpean dagoela, eta berriz, kritikoak direnak Grokipediarekiko, aipatzen dute bestelako zantzuak ere badauzkala. Urriak 27 astele honetan aurkeztu zuten Grokipedia, Wikipediaren alternatiba gisa, eta zehazki, esango dugu, lehenbiziko bertsioak, jada, 895.000 definizio dituela, berriz Wikipediak ingelesez 7 milioi artikulu dauzkala, eta esan du Elon Muskek, urrengo bertsioa, Grokipediaren urrengo bertsioa, 10 aldiz asko hobeagoa izango dela, eta Wikipedia baino hobeagoa izango dela, nola ez, zer esango du, eta aipatzen duena da, Groken helburu ere badela, egi osoa, egia, eta egia besterik ez jakitea, horixe asmo du Elon Muskek, eta adibidetzat ere jartzen dute France 24 edabidean, Black Lives Matterren Grokipediako artikuluan, aipatzen dela milioika pertsona mobilizatu zirela, baina protesta hauen ondorioz istiluak izan zirela, eta istilu hauen ondorioz historiako istilurik garestienak ero izan direla, eta berriz Wikipediak hau ez duela aipatuz, Wikipediak aipatzen duela 2020ko mobilizazioiek patxadaz igaro zira. Ez dakit, adibide praktiko ere eman dugu eta guzti, ez dakit... Lotzeik ez daka. Pixkat ere, azkenean fikzioak errealitatea gainditzen du, eta barregura ere ematen digu, zer nolako gauza sinesgaitzak irakurri behar ditugulako, eta zer nolako garai sinesgatzetan bizi garelako. Eta gero nola bereganatzen duen hitzak, ez zuka erabilizu alternatiba Grokipedia. Normalian zerbait alternatiboa ulertzen ginunean, zan hegemoniaren kontra zauana, beste mugimendu bat iradokitzen zoana, eta oain, Wikipedian alternatiba alternatiba, hitzak bere zentzuan hori nahi dago esan, baina da beste adibide bat, nola nahi dauen bereganatu askatasun hitza bezala, alternatiba, eta gero baina lotzaik ez dakala adibide horretan, zuk aipatu dezun adibide horretan, onartzen dugu, beak ikuste Wikipedia eskerrari oso lotuta, eta orduan nahi du lotu zoz eskuinai lotuta, baina eskuinai lotutako hori esateu dala egia, eta egia absolutua. Eta iruditzeza dakala, beak, erramintxak eskura, honek ere lehen goildotik, boterea daka, eta orduan daka impunitatea, eta iruditzezako dakala egi absolutuaren jabetza, eta daka erramintak hori egiteko, grok sortu deutiterren, eta jende asko do erabiltzen grok, jende asko. Eta horrek bere eragina daka gizartean, eta da kezkatzekoa, benetan, Wikipediak urte guztionetan, lehen Wikipediaren arazoa zen sinesgarritasuna, uste azken urteetan hori asko hobetu dela, Wikipedian topatzen zion informazioa handi baten,
gero eta sinesgarriago zan, edo erabiltzeko errezo, eta orain honekin, hori ere auzian jartzen dugu, eta Wikipedia sortu zen berriz ere herri dinamika, behintzat herritarren artetik. Lehen ere Twitter zana herritarren arteko eztabaidagune beste plaza bat bihurtu dugu baita ere Zaborren plaza. Osea, dijoa bere ganatzen espazioak, eta benetan irutzezat kezkatzeko dela. Bai, nik esango nuen, hori dela boterearen beste adibidetako bat. Eta uste dut hemen dagoela gainera ereduen talka bat oso bisuala. Eta daukagu Wikipedia, herritarrentzako eskuragarri dagoen tresna gisa, non informazio bat eskaintzen duen, eta gainera, hanek ere botatzen zuen, azkenengo urteetan garapen handia izan duen, eta gero dago pertsona batek non ultraeskuinekoa den, eta non sekulako boterea duen mundu mailan eta tresnak monopolizatzen dituen, sortzen duen tresna bat, bere helburuetarako eta bere errelatoa zabaltzeko, eta gainera, noski, etekin ekonomikoak ateratzen jarraitzeko, eta gainera sortzen du inteligentzia artifizialaren bitartez. Eta hori, adierazten dio gizarteari, alternatiba gisa eta eskaintza on bat gisa, eta gainera justifikatzen du esaten, eta hanek botatzen zuen, egia adierazteko tresna gisa. Hemen aipatzekoa da, pertsona, hemen inorrez dela neutroa, pertsona oro zeharkatzen duela ideologia batek, eta argi dago berea zein den, eta argi dago egiten dituen plantamendu eta egitasmo bakoitzeko bilatzen duena dela hori indartzea, eta posizio horiek indartzea. Orduan, Bai, eta Wikipedia sortu dela, aipatu ez, inorrez da neutrua, baina Wikipedia sortu da kolektibo handi batek bultzatuta, hor anistasun asko do, eta orain bea da Grokipedian ikurra, bera denaren jabe, eta gaina hitz batzuk erabiltzeu, jendia erakartzeko, porque jendiai, eta ustedes gazteriai bai erakartzen diola, alternatiba hitzak, borroka, ez dakiz ez, hegemoniaren kontra, baina hegemonia zer da? Guazen pixkat, ez? Hegemonia da Wikipedia, hegemonia da Trumpen politikak. Eta uste hor dauala, olako nahaz pila bat, eta baina hauen pixkat hausnartzen da, eta gaitzerdi bere erraminta bat sortu dela, ez dala hasi Wikipediako dana borratzen. Hau ere, hortako kapaz. De repente, gelditzen geha, hainbeste urtetan garatutako proiektu baten jabetza behak hartzen. Orduan hori ere, pentsat, beste zehorze sortu dugu. Oain ikusi bihar, beste horrekin no arte iristen da. Oraingoz behintzat, pixka kuskusiatu dut, naizen artikulurik ez dago Grokipedian, ez da dila egon, zergaitik ez, jun Wikipediara, askoz ere osasuntxoagoa dela eta askoz ere baliagarria. Hemen utziko dugu, asteazken goizonetako analisi Maia Neurkiri eta Maia Arbeo, mila esker, eta nahi duzen arte. Eskerrik asko. Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurregin, trampak agerien utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa beresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz.
Naiz Irratia. Goizeko 10 dira. Israelek su-etena berrezarri duela iragarri du, oharra kaleratu du, azalduz estamentu politikoaren zuzentarauaren arabera, eta hainbat erasotan terroristak neutralizatu ostean, armada su-etena aplikatzen hasi dela berriro ere. Garazi Castaño, egunon? Egunon Danori, Israelgo armadak eman du berrezarpenaren berri. Azaldu dute hainbat eraso egin dituztela helburu terroristekin amaitzeko, eta orain su-etena aplikatuko dutela berriro Gazako zerrendan. Israelgo armadak etengabe egin ditu Gazaren aurkako erasoak, Donald Trumpekin lortutako su-etena indarrean egon denetik hamarkada hildako utziz, eta era berean Zisjordaniako kolonizazio sionistan sakontzeko operazioak egin ditu. Azken egunetan intentsifikatu egin dira gainera Gazako zerrendako erasoriek. Astearte honen amaierarako orokortuak ziren bombardaketak zerrendan, Palestinako hedabideen arabera bombetako batzuk Gaza hiriko Al-Shifa ospitaletik gertu erori dira. Orain Israelgo armadak su-etena berrezari duela iragarri du oharrez. Bestelakoetan Gazan su-etena gainetik pasa eta Israelen erasoen gorakadaren aurrean Nazio Batuen erakundeko Palestinaren errelatore bereziak Francesca Albanesek Israeli babes diplomatikoa, militarra, ekonomikoa eta ideologikoa eskaintzen dioten estatuei genozidioa egonkortze laguntzea leporatu die. Genozidio bihurtu den apartheid koloniala deseraiki beharrean egonkortze laguntzen ari direla dio Albanesek. Israelekin harreman diplomatiko, ekonomiko eta militar guztiekin amaitu beharra dagoela dio. Hego Afrikatik egin ditu adierazpenak online egindako konferentzia batean. Eta zergatik, Ameriketako Estatu Batuak pasaden udaran jarritako sanzioen ondorioz, Albanesek ezin duelako New Yorkeko Nazio Batuen erakundearen egoitza nagusitik egin txosten horren aurkezpena. Estatu konplizeak izan ditu jomugan, baina Europar Batasuna ere kritikatu du errelatoreak. Errusiari sanzioak inposatzen oso azkar ibili den bitartean, Israelen lehentasunezko kide komertzial izaten jarraitzen duela kritika du. Francesca Albanes entzungo dugu Telebisión Espainolari eskainitako adierazpenetan. Los actores económicos, las empresas, las universidades, los bancos que soportan y aprovechan del genocidio y ahora he documentado la complicidad en los crímenes de Israel, incluido el genocidio. Hay muchos estados que no paran su apoyo a Israel. Almasenen arabera, Ameriketako Estatu Batuek eta Alemanian Israelek jasotako armen importazioen 80% egin dute, baina horrez gain, beste 26 estatuk hornitu dute armaz Israel eta beste inbestek Palestinarren aurka erabilitako armak erosi dituzte. Goazen informazio praktikoarekin. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Gaurko goizean zehar ezbehar eta autopilak eta ugari izan dira BI-11, BI-30 eta N bat errepidean, honezkero autopilak eta guztiak amaitu egin dira, ala jakinarazi du trafiko zuzendaritzak. Beraz termometroi bagera jarriko gara, une honetan 12 gradu Maulen, Bilbon eta Gasteizen, Iruñean 13 gradu, Donibane Garazin eta Baionan 16, Donostian 18. Gaurko iragarpenaren berri Iker Ibarluzeak. Eguraldi nahasiagoa izango dugu asteazken honetan. Goizean hodei dezente agertuko da zeruan, baina beti ere hodei hauek trinkoagoak izango dira lurraldearen barnealdean eta ekialdean. Gainera bertan bereziki Nafarroan euri zaparradatxoren bat edo beste izango da. Ez erandirik ezala ere eta goizean zehar denean ateri geratuko da. Eta eguerdi alderako ostarte batzuk ere nagusituko dira. Arratsaldeko lehen orduak argiagoak izango dira, ostartuek gehiago ikusiko dira. Azken orduetan mendebaldetik barna berriz ere zerua estali egingo da. Eta hor, euri zaparradatxo batzuk izango dira, eta oraingo honetan, azken orduetan, euria ugarixeagoa izango da Kantabriar isurialdean. Hego haizean nagusituko dugu egun guztian zehar, tarteka bizi ibiliko da, azken orduetan kostaldean ipar-mendebaldera egingo du, temperatura maksimoak nabarmen gora egingo dute, 7 eta 16 gradu bitartean arrendituko dira, maksimoetan aldiz ez da aldaketan dirik espero, Kantabriar isurialdean 19 eta 23 gradu bitartean arrendituko dira, eta ego isurialdean aldiz 17 eta 20 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantabriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Gauzi hauekin gelditu beharra dugu eskerrik asko Garazi. Gero arte. Eta Jon aurretik, beti bezala, agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Inigo Asensio eta Goiure Zeiza, egunon? Egunon, Pegi. Bueno, asteazkena heldu da, zer modu zaudete?
Ondo gaude. Kezkatuta, Atlas honen kontuarekin, kometa honen kontuarekin. Batzuk beste baino gehiago. Bai, batzuk baino gehiago, baina bai kezkatuta gaude, badagoen alienikan inguruan, estralurtarrak datozen, ez datozen, horrekin kezkatuta dago gure kolaboratzaile den Imanol González Gurrutxaga eta kezka helarazi digu. Nik kezka hori ez daukaten, ere kezka nagusia, apelli da, ea zergatik egunero jetlag gehiago daukadan, ordu aldaketa honekin, horrelakoren batean egonkortuko da nere gorputza, baina amatxo maitia adina izango da ordu aldaketa honek. Ordu aldaketa da. Erabat gurutzatu nau. Nabaritzen da. Baina pentsa nire kezkan hundagon Atlasean ez dakidala ez da zertan hori zuek esan duzuen arte. Zer da, zer gertatzen da. Ez. Normala ez jakitea, hemen jendeari da ematen ez dakit sinesgarritasuna edo goiuri konta bezala, zen nire naiz oso naklaratu, omen dator meteorito moduko bat. Ez da meteorito bat. Nik ez jaramonik egiten, Pelli. Hiru I Atlas izeneko kometa bat. Eta hau da, kometa interestelar deitzen diote, eta hau da, gure eguzki sisteman deskubritu duten hirugarrena da, eta da haundiena eta abiadura azkarrenean doana. Eta kontua da, gaur, urriak 29 iristeko azela, eguzkiaren parera edo iristeko hori mugarri omen da, ze hortik aurrera desazelerazioan sartzen ez bada, esan nahi du inteligentzia supragizatiar bat gidatzen duela ditxosozko Atlas hori. Hoi da, baina kontua da, zientzia munduan eta astrofizikariak eta beraiek ere kezkatuta daudela, ikusi dutelako, teleskopio berezi batzuekin, ur gutxi daukala, baina CO2 asko daukala, eta orduan, niri asko gustatzen zait, Mikel Serra Ricard astrofizikariak esan duela. Ze espero dugun? Ez dakit eta hori da politena. Beraz horrekin geratzen gara. Dena delakoarekin afari edo otordu politak egin, azkenekoa izan daitekelako, ez da, eta munduaren bukaera dator, eta jakin nahi dugu, zuek ere, saio politare egin beharko duzue, akaso azkeneko saio izan daitekelako, mundua bukatzera doar, hori argi dago, jakin nahi dugu, asteazken honetan nolako kontuak izango dituzue gorkoan. Pentsa ze paradoxak Pelli, ikiriri arte kolaboratzaia datorrela desazkundearen alde edo, ez dakit, amaituko den mundu bat desaztearen eta frenatzearen horretan zentzu ondirik baute duen, baina, badazpada, bizirik irango badugu, frenatu barko da. Mugaraino eraman den turistifikazioaren konponbide bakarra, haian... Desazkundea bera da. Kometa bera da. Kometa da desazkundea, izan liteke. Ez, gero bisitatzeko beste leku bat bihurtzen da. Hori egia da. Kometar hori den lekua. Doinuetatik garatago tartea ekarriko dugu Gartxotun zain letonak, eta tarte horretan gu soinu frogetan ariko gara Pascal Irigoyenekin, baxena parra badator bestein bat proiektutan aritu ostean, tartean Bloin edo Tatxos bezalako proiektuetan, eta udara honetan, Jurgik Izarekin belaontzi batean bira bat egin ostean, gurera bere xak proiektua eta xak izen bera duen diskoa aurkeztera, beraz arekin egingo dugu gaur, guardiko 12etarako bidea giro musikal horretan. Guzti hauekin galditzen gara. Eskerrik asko? Eskerrik asko zuri, Pelli. Eta gure partetik, bihar arte, kometa gure gana etortzen ez badin badator, bestela ikusiko dugu zer egin. Ondo segi, aio! Aio, Pelli. Naiz irratia.